Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Zierbenan gara gaurko honetan eta estropada klasiko badugu hemen. Petronor bandera eta egia zan, oraindikan arraunzaleen artean, hemen kaian estropada aurretik eta atzo getxon gertatutakoa izpide eta azkenean estropada bukatu eta gero, handik ordu erdi luze bat pasata gero, lehiaketa batzordeak Kaikuri jarritako zigorra mai gainean, 3 segunduko zigorra, horrek duen eragina atzoko sailkapenean, Kaiku atzo 3. postura joan zen, horren eraginez eta Orio 2. Eta horrek sailkapen nagusian duen eragina, eta Kaiku merezi ote zuen zigor hori ala ez jasandako kaltearen ostean, guzti horretaz danak berriketan, eta hortaz jardun gara baita ere, Ibon Gaztainazpirekin. Berak bideoan ikusi du estropada goiti bera, baina atzo zuzenean beste eginkizun batzuk zituen eta ezin izan zuen jarraitu. Hementxe da, eta horren inguruan lehenengo galdera, baita ere estropadere muari buruz, hemen aldaketa dugulako, eta estreineko aldiz, hemen superporto hontan egiten ari diren aldaketak medio, kai berriak eta direla, estropadere muaren norabidea edo, bitin bat aldatu dute gaurkoari begira. Egun honi bon? Baita zurire, Mikel. Egun ederra, aukeratu zenuela, atzo piper egiteko. Bai, egia esan ane ontokin, azterketa baten itzan, ezin mobili piztutan ere arte, nola otei jo estropa eta nola otei jo estropa. Eta gero ikusi nunen, atzo hori lehenbiziko okasi joan dira etzan zela urteko, esan aurten lehenbiziko mintzat, kanpon gehatu zaigu, eta gaur guztu guztiak ona Zierbana, estropada klasiko bat, garai baten bi jardunalditara eta jokatzen zana, ikustut garai baten gaina lehenbiziko test serio hau izatezala, Zierbenako hau, eta Portu hain handia etzenean. Zanen, portu egetze honen, da gaina, illa trabezka jokatzen zan estropa bat, elegantia eta tradizio handiriko estropa da, sari oso nagartzen zituna gaina, eta gaur bazuk ondo txan dizun bezala, Mikel, azkeneko urtetako estropa eremua aldatu indute, pixka bat iparraldea gota dute, nire ustez, errombo bat egin dute, beraz, ontzi bakoitzek sartu beharko dute bere kaletik, eta nahi iruditzen zait, desnaturalizatu egiten dela pixka bat horrela estropada, baina, giro aldetik oso ona dago, eta nik uste dut horrek berdindu dezakeela, estropada eremuaren aldaketak zor dezakeen desoreka hori. Eta esan, estropada ikusteko gogoz, gauzak pilpilean jartzen hasi direlako. Ederki, Sara Gandara lankideare agurtu behar dugu, emakumeen lehia izango dugu beti bezala lehenik eta behingoz, Euskotan Ligako estropada, gero San Miguel Ligako estropada, eta ikusmina handia dago baita ere emakumeen lehia, oso zorrotza delako Endika, Ibaika eta San Juanen artean. Sara Gandara, atzo tentsio une latza izan genuen, Orezko txandaren buelta hortan, gaur nola dira klubetako ordezkariak hemen Zierbenan, egunon? Baita zuri ere, Mikel eta Ibon, ongi etorri ikusentzuleak egunon baita zeuei ere, egiasan momentuz dena dago normal, hemen ordezkarien armaia honetan, pixkanaka gerturatu dira ordezkariak, batez ere Euskotren Ligakoak eta lehen txandakoak, hementxe esandakoa normaltasuna da nagusi momentuz, gero ikustiko dugu zer gertatuko den ordezkarien armaia honetan, atzoko zigorraren inguruan luze eta zabalmintzatuko gara ordezkariekin, bien bitartean neskak ja uretan daude, gaurko Euskotren Ligari jardunaldi berri honi hasiera emateko, ondoren liatuko dira mutilak, ondo esan duzuenez, ez da izango ordea gaur hemen ikuskizun bakarra arraunketari dagokionez, ez behintzat, izan ere Lekeition ere KAE bat liga jokatuko da, beste jardunaldi bat, eta Galizan ere, Mugardosen aintzuzen ere, beste horren beste. Horren berri ere ematen saiatuko gara, beti ere konexioak kale egiten ez badigu, Mikel, eta ordezkarien iritziak ere plazaratuko dizkizuegu jakina. Ederki emakumea prestatzen ari dira, eta hasi aurretik aipamen berezi bat, Odei Egiluz Bizkaitarra, badakizue, Belgikan desagertua, eta bere familikoak, bere lagunak, hainbat eta hainbat ekitaldi egiten ari dira, eta gaur ere hortxe dituzue onuntza Zierbenera etorrita, hor zubi nagusian kokatuta, non da Odei, hori da galdera, eta zintzo ari dira, eguna joan eta eguna etorri, egoera salatzeko, eta saia daitezela, bertako arduradunak Belgikan mutilaren bila, etorri dira, eta hor ditugu estropada atarian. Eta aipamen hau egin eta gero, jar gaitezen estropadari begira, lehiari begira. Lehen kaletik emakumeen ligan liderra duguna, San Juan, 2. Astillero, 3. San Pedro, 4. Pedreña, eta hortxe, barkatu, gizonezkoen zerrenda eman dizuet, zertan ari naiz ni, San Juan 4. kaletik da. Beraz, lehen kaletik Zumaia, 2. Ibaika, 3. Meira, 4. Pasai Donibane liderra, pronto dira, gogoratu San Juanek 18 puntu dituela, Ibaikak 17,
Zumaiak 9, Meirak 6, hauen arteko burruka ikaragarria da, eta ea gaur Ibaika San Juan Ibaika leia hori nola argitzen den. Bandera txuria epaimaitik, Erne! Itxasoko epailaren esku irterako agindua, bandera gorria goian, ba! Hasi da jaun Andreok Petronor bandera, estreineko aldiz Petronor bandera emakumeentzat, eta hortxe ditugu leia bizian, hasieratik Meira gaur aurreko estropa de tamaino pixka bat indartsuago hasierako txampan, eta Zumaia segundutxo bat galduta. Iparra haizea une honetan, 6 kilometroko abiadura du, eta momentuz gauzak benetan zoragarri, baldintza bikainak. Minutu erdiko lehia egin dute, eta Ibaika eta San Juan jadanik bi favoritoak estropadaren burua hartuta ditugu, eta goazen aurkezpenekin. Hemen ditugu Zumaiarrak lehen kaletik, prestatzailea Manterola, patroilanetan Nagore, Osoro, Ibon Gaztainazpi, eta argi dago poliki Zumaia badatorrela edo gutxienez aurreko bi handioiekin tarteak gutxitzea dela hauentzat erronka. Hori da, eta aurreko batean Nagore Osorok esate segunez, gusturako espero dute pixkanaka beraien maila eta errendimendua igotzea, eta ea bide hortan, gaur zer egiteko gauza diren kiro aldetik eta bintzat, aitzekiarik ez izango. Hemen Ibaika, Aiala Uribe Larrea patroilanetan, eta Cortez prestatzaile, Iker Cortez, hankeko lanetan Amaia Gezala eta Olatze Ortega, demoraldi paregabea egiten ari da, Errenteriako Arraun elkartea Ibon. Hori da, 38 pala terdian hasi da, urte bikaina egin dute, baina pasaden azter arte, banderak txandakatu zibili ziren, San Juan eta Ibaika, eta San Juanek bi errezkan irabazi dizkio, irabazi ditu. Oriokoa, gaur sortzi, eta atzo getxon. Gaur, ea, nola erantzuten du. Momentu, San Juan buruan da, Ibaika segundu batera, Zumaia bira, Meira irura. Hemen dituzue Galiziarrak, Foro, Telesforo, Abal, entrenatzailea, Maria López patroilanetan, hankekoak Andrea Ubina Estriborren eta Antia Rodríguez Ababorren, gogoratu, Meirak talde sendoa duela, esperientzia handikoa, baina hauen arazoa zera izango da elkarrekin ongi aritzea, bloke sendo bat osatzea, arron elkarte ezberdinetatik etorrita, hori gertatzen da, ez da, Ibon? Hori gertatzen da, hor ofizioa duten arraunlariak badira, baina blokea eta egun batetik bestera egiten, eta horretan ari dira. Blokea landuagoa San Juanek du. San Juan, hortxe lanean, laugarren kaletik, momentuz Ibaika eta San Juan parean, eta Etxabek prestatutako kuadrilla oso maila honean, puntuan, Inder Paredes patroilanetan, eta hortxe da gaur kokatua, gure kamaratxo txikia, goazen metotxo batzuk gaiekin egitera. Hiru minutuko lana, eta balizaren bila doaz, momentu egokia behar bada, estropadazia aurretik kaian, Oiana Zerijorekin egindako elkarrizketa pantailara ekartzeko, bera arraunlaria da hor, gaur espaldan ari da Istriborreko bandan, eta lankideok nahi duzuenean aurrera. Nahi bai, argi dago gure aurkari gogorrena Ibaika dela eta behakin nahiko gala, estropa gehienetan lehian. Eta batez ere ziabogan aurria hartzen duen horrek irabaziko bla. Bai noski. Alden honen amatea eta gure izena hor goian ustea. Nik ere egia esan ez dakit nola da, indik ez dugu planteatu, entrenadorearekin ere ez dugu itzin eta ez dakik oso argi nola jokatu behar dugun. Orain jakingo dute, ez dago dudarik. Ibaika, San Juan, Ibaika, gazta? Bai, 37 palan, erritmoan bajuen zera dijoa, San Juan, eta lehen ikusi dugu katamaranetik irudia eta basirudien San Juan teixente aurretik zela. Hor gertatzen da, erromboa bezalako gauta dago estropadaren mua, eta arraunarientzat ere, askotan engainagarria, oso engainagarria. Kasu honetan, San Juani irudituko zaio aurretik dozela treneru bat edo treneru terdi, eta zer da kontu eta parean. Eta lakoetan, nik uste dut, hobea izaten dela, onuntzakoan, ziaboga eman eta erreferentzi bizuala aldeko duenak. Kasu honetan, Ibaika, orain parean doaz, baina buelta ematen duenean, sentsazioa izango da, Ibaika aurretik doala. Eta hori nik uste dut, hobea dela Ibaikarentzako, San Juanentzako baina.
traineru bateko atzerapenarekin Zumaia, eta Meira 6-6 segundoko atzerapenarekin. Eta horri ikusten da, dagoeneko hemen Zierbenako portutik atera dira, gaur eguraldi ona dago, baina hori itxaso zabala da, hori itxaso zabala da. 1, 2, 10 a boya. 3, 4, sigue. Pare-parean dira, San Juan eta Ibaika eta San Juan. San Juanek 3 bandera irabazi ditu orain artean eta Ibaikak 2. Gaurkoa 6. jardunaldia da Euskotren Liga. Zumaiare hortxe daba, 3 segundoan kanpo aldera, eutxe egin die Zumaiak 2 favoritoei. Hasi dira. Hortxe ditu. Maniobra egiten. Zabaltxo behar da. Bai, San Juan bai, begira. San Juan oso zabal, Ibaika lehenago aterako da. 5:24 San Juan entzat, 5:25 Ibaiak, Zumaiak 5:27, eta Galiziarren zat 5:32. Ea orain, zer dioen GPS-ak. San Juan eta Ibaika parean oraindik, hori markatzen digu. Baina nik uste du San Juan ia traineru bete joan dela, Ea errepikapena aztertzen dugun. Itxuraz behintzat ala iruditu zaigu. Hala ere, orain bueltan parean ditugu momentuz. San Juan eta Ibaika, Ibaika eta San Juan. Ibaika orain buruan, segundutxo bat izkorrago eta begira informazioa azkar ontzi barrura. Azkar asko esan dio, Orain estropaleku honetan, hau lantza tokia, olatuak hartzeko tokia da, hala izan da, baina gaur patroiak eta baldintzauta daude, beraien kaletik sartu behar dutelako. Beraz, olatua nahiko poparetik datorki egia esan, nahiko jator. Hori egin dute, estropada eremua iparraldera bideratu dute, eta nik uste dut, olatua oraindikan ere, poparetik garbi-garbi noble sartzen dela. Eta bate baino gehiago esaten du, superportuko uretan, ez da izango hor alako mugimendurik. Itxaso zikin eta nazi askoarekin ikusi ditugu hemen estropadak. Nola, jende asko eta asko, kuadrille asko eta asko, traineruak poparean eta itxasuan probatzera, hain zuzen ere, una etortzen dira. Ezkerraldeko kludanak, Santurtzi, Portu, Kaiku bera, eskuinaldekoak ere, bai askotan, probatzera eta, poparean eta biltzera eta kanpoz, una etortzen dira. Ibaika San Juan Ibaika burrukan, Zumaia Laura eta 12 segundoko atzerapenarekin Meira. Denbora gehien galduta Meira, eta hemen gaude Juan Alberto Meirarekin, Meirako ordezkariarekin justore. Muy buenos días. Buenos días. Parece que volvemos a ver una regata muy parecida a la de ayer, otra vez Meira última. Sí, este fin de semana no, ni ayer ni hoy, parecíamos que hoy teníamos más posibilidades a hacer un poco de referencia a Zumaya, pero pues, las cosas no nos están saliendo nada bien. ¿Cuándo podremos ver a Meira en su mejor nivel? A ver, vamos a ver si somos capaces para el fin de semana siguiente, que nos tocará el 16 y el 17, y si somos capaces de clasificarnos en la concha. Mucha suerte, gracias. Gracias. Hor dago erronka bai noski hauentzat urrengo estropadak Euskotren Ligan. Zarautzen izango dira, abuztuak 16, abuztuak 17, Zarauzko ikurriñarekin batera azken urtetan bezala. Hortxe bukatuko da Euskotren Liga. Eta San Juanek Ibaikari segundutxo bat orain txandakatu, olatua zeinek hartuko, eta hortxe dago burruka bien artean, demoraldian gertatu den bezala. Bukaera arte izango dute hor gerra. Normalean, erritmoz eta Ibaikak gehiago izaten da, eta alde horretatik, erakutsi du, pala da zigotzeko, abiadura igotzeko ez dakigu, margen gehiago, eta bestetik, Zumaia daukago iruditan, 38 pala eskazean dator, uste dut, demoraldiko momentuz estropadari honen zuena egiten ari direla, Hor, gehiegi galdu gabe bintza. Hori sebera, uste du Luis Mari Goikoetxea presidenteak, hemen gaude berarekin, egunon? Egunon. Zumaiako estopadarik onena aldugu gaurkoa? Ematen du, esan gendun bezala leheno, gatozela pixkenaka gora, eta egile da, baina ventaja destio segundu, baina, bestetik konparauta, oso ondo. Bai, beti ezetan ere garaz, Ibaika eta San Juan arteko lehia hortxe dagoela, baina Zumaiak ere nahi du borroka horretan sartzea. Dudik gabe, ez da erraza izango, baina, bai, saiatzen da, nik uste, gatozela, eta, amendikan ire bitartean zoze gertatzen. Horrela den, eskerrik asko. Bai, zuei. San Juan Ibaika, Ibaika San Juan burrukan, Zumaia Zazpira, oso urrutik Galiziarra gaurko honetan. Bai, oso urrutik, ia 20 segundoa.
hor Nagore entzun dugu esana zazpitik Nagore osoro, San Juanen aurretik, begira, orain ikusiko dute, parean edo doazela, eta 7 segundu nekezago datoz. Hori gaurko egunean hoitxe izango da joera, Ez gara aspertuko esan ez. Bandera 3! Segundu bakarrean. Ibaika, San Juan eta Ibaika. Ze burruka ikaragarria dagoeno. Atzetik aurrera Ibaika dato. Hoi bezala, zarri joz, 40 palaterrian, eta San Juan, abek ere bai, 40 palan dato. San Juan entzat markatzen du GPS-ak, ikusi ze burruka, geure begienekin ikusita ematen du Ibaika dela orain une honetan tosta pare bat aurreti datorrena Ibon. Ea ba, engainagarria da, Jaun Andreo. San Juan bera, San Juan, Ibaika, presta bideo finixa, hortxe dira. Bideo finixa, Jaun Andreo, berriro, atzo ere beharrezkoa izan zen eta gaur ere bai, amortizatuko dute. San Miguelikako arduradunek bideo finixa, orantxe Zumaia. Kronometroa epaileak San Juanen alde gelditu du 10:29 eta 61 eta Ibaikarentzat 10:29 eta 84 23 baina hori biraztertzen ari dira eta ea zer dioten bideo finixa aztertu eta gero San Juan Ibaika, Ibaika San Juanen aldekoa da. Neurketa, birazterketa eta begira nolako poza arraunlarientza. Asteburuko bigarrena, erreskan 3. 4. guztira. Irudi hauek dena zena dago honekin. Guztia adierazten dute primeran, hori posa, utxaren urrengoa, eta gainera, puntu honek duen eragina Euskotren Ligari begira. Hori da, San Juan... 6 eunen besterik ez omen dira izan. 6 eunen, Jaun Andre. Eta alde batetik esan duguna, bandera lidertza sendotu, baina gainera 4 bandera dituzte, Ibaikak 2, eta 2 jardunaldi gelditzen dira zarautzen, 2ek dute balioa bandera emango baliz bezala, naiz eta bakarra eman, baina 2etan sartu beharko litzateke Ibaika San Juanen aurretik, San Juan darrei Euskotren Liga kentzeko diot lege honez, itxaso. 6 euneneko horiek nik uste dut betebiziko garrantzia dutela, Zuk esan duzunaren gatik, Mikel, Ligari begira eta... 12 eunen markatu Ibon, azkenean 12 direla, baina beti San Juanen alde, barka hemen irudia. Garbia da. Begiz ere oraindik ez gabiltza eski, iruditu zaigu, eta begira hori zer daba, garai bateko esango luketen bezala, kintordi bat, hori ere ez, Zerren bat ez? Hor San Juan darrek erakutsi dute ofizioa, estorpan datozela azkeneko luzean, irudituko zitaien atzetik zetozela, bazekiten, beraientzat baliza lehenuko zela, eta begira azkenean, etxa berenek eraman egin dute bandera San Juan. Bandera, lidertzan sendo eta Euskotren Liga oso hurbil. Aurrera zara! Bai, hemen txagaude Xabier Arrarasekin, Inder Paredes oiuka entzun dugu 12 euneneko aldearekin nagusitu zarete gaurko honetan. Bai, zorionez, nagusitu egin gera estropara latzau ikusgarria. Ibaikari ere bai zorionak eman berdizkiogu, olako estropara egiteagatik, baina, bueno, erabazi dugu, guretzako posgarria, eta, bueno, pozik. Denboraldiko 4. garaipena, lidertzan sendo, zer gehiago, eska daiteke? Bueno, eska daitekena da horrela jarraitzea, ezta? Beraiek badakite burruka latza daukatela, denborak oso onak izandu dira, denborak ikusita 10:29 izugarrizko denborak dira. Orduan, arerioak ere bai hortxe daude, fuerte daude, orduan guriari ezkatu behar dioguna hola jarraitzeko, neguan egindako lana ateratzen nahi dela, eta, bueno, emaitzak ere bai hortxe daude. Herria jaietan, bada zer ospatu. Bai, gaur bereziki, atzo ospatzeko bagenu, binon arriskua egin genuen gaurko usteko, bi ikurriñakin ospatzeri bageneko agun, gaur egun berezia da San Juanen arrantzale eguna dalako, horregatik painulo hola matet. Eta bai ospatzeko, jende salei hori izan behar dugu, arratsaldean itxarotzia eta denen artean ospatuko dugula. Segi ospatzera, orain. Oso da, eskarrik asko. San Juan darrentzat ikaragarrizko garaipena gaur, begira, hodei egiluzen
alde hemen bildutakoak ere, arraunlariei txalo sorta eskaintzen, ea hauek albiste ona jasotzen dituzten, egunak aurrera doaz begira 270, ez da estrantze makala hori, baina gure bultzada eta gure elkartasuna familiarentzat eta herriko lagune guztientzat. Eta begira nolako posa, San Juan darrena hementxe dira, badatoz, bandera bila Petronor bandera irabazi dute, historiarako garaipena gainera emakumentzat antolatutako lehenengoa delako, gizonezkoentzat 31. gaur, eta egia esan San Juan darren garaipena, justuan, 12 besterik ez, baina balio ikaragarria duen garaipena. San Juaneko 22 puntu ditu, emakumeen Eusko Tren Ligan, Ibaikak 20, Zumaiak 11 eta Meirak 7. Eta egia esan demoraldi paregabea eskaintzen ari dira, astea joan da, astea etorri, ikuskizuna dugu hemen lehia hontan, San Juan eta Ibaikako emakumeen lanari esker, Ibon. Bai, eta denbora ere, Arraras jaunak aipatu du denbora polita dela, 10 minutu, 10 minutu eta 29 segundu, gaur egia zan markagiro kiroa paregabea dago, baina denbora ere ona. Hor da, Inder Paredes bandera astintzen, garaipen ederra, gainera sufrimentu handiarekin lortutakoa eta horiek gehiago gozatzen dira gero, Ibon. Bai, eta gainera, estropada bikaina egin dute, baina ziabogan, nik uste dutan... Gora beratxoa, bai. 2 segundu galdu dituztela Ibaikarekin, Hala ere, gai izan dira, bigarren luze horretan, estropadaren burua hartu, galdu, berriro hartu, eta hor da azken zelkapena. San Juaneko 22, 6 jardunaldi jokatu eta gero 2 besterik ez dira falta, urrengo asteburuan ez dute lehiarik izango, gero Galizian ere ez, 2 asteko prestaketa izango dute, azken estropadei begira, eta seguru Ibaika ez dagoela ez amore emateko. Aurrera, Sara? Bai, hemen txagaude Sabino Txabe gurenekin, elkarri bosteko aman diozue Sabino Arrarezek eta azuk, kontsolatzeko era bada. Ez, gude deportiboa gera, bataz ere deportiboa arau kirola da, eta nik irazten du nahi, zoriontzen dut beti. Gaur ere lehia bizia Ibaika eta San Juanen artean, 12 aldea. Lastima, guretzako lastima. Horrela ari da izaten denbora guzia, baina, 12 zentesimak gaur, oie gure alde izan maziran, liga bandikan hortzu, baina 2 puntu dira, estropada gatzen da, Zumaiakoa, Zarauzkoa, euskoten jun da, baina, Zarauzko ikurrian bila jungo gehiatu digabe. Hoixe ba, eskerrik asko. Bale, zuei. Hor duzue beraz, Etxabeguren jaunak esandakoa, Ibaikako ordezkariak, eta hauxe izan da emakumeen estropadak eman diguna, une horretan jakin dute gaur beraientzat zela garaipena, bideo finishak erabaki du hori, 12 San Juanen alde Ibaikarekin izandako burruka horretan, eta irudi benetan zoragarriak hor hartu ditugun horiek. Gogoratu beraz, San Juan, Ibaika, Zumaia eta Meira horrela joan da emakumeen estropada. Babeslentza tartetxo bat eta berehala gizonezkoen bandera izango da jokoan hemen, Zierbenan Petronor banderaren bila 12 Arraun Elkarte. Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi, Bizkaialdean gara gaur ere, asteburu osoan bezala atzoketxon, gaur Zierbenan Petronor banderaren 31. edizioa jaun Andreok, San Miguel Ligak 9. jardunaldia du, eta hori bakarrik ez, Uztaileko azken estropada, eta honek beti muga bat markatzen du, eta mugarri horrek finkatzen dizkigu askotan hainbat eta hainbat gako demoraldiaren azterketa egiteko. Lehenik eta behingoz, ikus dezagun zelkapena nola dagoen, Hondarribiak 85, Oriok 85. Atzo, teorian,
agur esan genuenean, Hondarribiak Oriok baino puntu bat gehiago zuen. Baina, gero, Kaikuri 3 segunduko zigorra sartu zioten, Kaikuk postu bat galdu zuen eta puntu bat. Eta hori, Orioren mesedetarako joan da eta Hondarribiren kaltetarako bien arteko lehiari begira. Kirola horrelakoa da, bakoitzak bere hausnarketa egingo du, baina hauxe da orain dugun sailkapena. Hondarribiak 85 eta 3 bandera, Oriok 85 eta 2 bandera. Eta gaur orezko txandan izango dira Hondarribi, Orio, Kaiku eta Urdaibai. Orain lehenengo txandan San Juan, Astillero, San Pedro eta Pedreña. Gero bigarren txandan Kabo, Zierbena etxeko trainerua, Portugalete eta Tiran. Patroien zelkapenan Karpintero da goian, Zierbenako patroia 9 puntu ditu, Aranberrik 8, Zurinagak 7 eta gero Amunarriz ere bai. Horrelaxe dira zenbakiak, horrelaxe dira zelkapenak eta hastear da jaun Andreok lehenengo txanda. Petronor bandera jokoan eta ea ba, ontziak behar bezala kokaturik ditugu, nahiko egoki. Behar bada bigarren kaletik Astilleroren txopa, behar bada Ibon. Bai, atzerago bezala eta begira. Enfilazioak eta guztiak estribogera. Enfilatuz. Jimeno. Azperre da, itxura denez bere estatxa laburxiagoa edo. Buia ere behar bada zentimetroren bat atzerago. Hor da bil, estatxarekin da balitzarekin burrukan. Jimeno, azerre erne, bandera txuria, epaimaiti. Argi. Bandera gorria goian orain. Bizkorrazko irtera. Hemen da burruka. Astillero lehen bigarren kaletik bizi-bizi. Eta ematen du estropadaren buru hartu nahian direla Urdinak, beste Kantabriarrak Pedreñakoak 2 segunduko atzerapenarekin eta erdian San Juan eta San Pedro. 47 palan Astillero, 44 palan San Juan Gorrocha. Iruditan dauden hauek. Gaur Josuak 6 aldaketa egin ditu. Eta hoi baino dantza gutxiago Urko Kortajarena, Del Rio, Carrillo, Aitor Ugarte, Iban López eta Eneko Zabala sartu ditu Josebak. Orain txarraunketa zabaltzen, Terrogi pala eskaxian San Juan datak. Hor da San Juan, ean esken mailan aritzerik baduten, zaila, bandera irabaztea, baina bueno, San Juango neskek alaituko dute gaur herriko giroa eta festa giro hori. Ea mutilek ere maila ematen duten. Hemen da Astillero, eta Astillerori buruz esan dezagun 3 aldaketa dituela, gaurkoari begira Jose Luis Cruzes Garru prestatzaileak Ibon. Hori da, 3 aldaketa tantza desentekoa eta, bueno, aipa dezagun hor, anketik ikusten dugun gizon hori, Angel Gomez, atzo espalda baborrean joan zela. Espalda estriborrean ere ikusi dugu. Ibiltzen du, embarkazioaren 2 muturretan, anketik eta espaldan. Urregorria balio dute alako gizonek, eta kasu honetan gainera gizon eskarmentu duna gainera. Eta entrenatzaile bat barruan baita ere. Hori da. Pedreñako entrenatzaile, Kamargon ere bai, eta egia zan komodin bat eta urrezko gizona. Horrek Astillero bezalako taldei hor, bueno, playoffetik ies egiteko borrokan da biltzen ikeragarrizko patxara ematen dio lako mutilak egutzea barruan. Hemen San Pedro, Ego Intxausperen kuadrilla, eta batzuk esango dute San Pedro, ez da bilain fin, haizu, San Pedro handi bada. San Pedro 9 aldiz irabazi du Petronor bandera Gaztañazpi jauna. Bai, uste dut 87tik, 87 aldiz errezkan irabazi titula, eta hemengo, bueno, Petronor banderako nagusia bera da. Gaur 2 aldaketa egin ditu, Ego Intxauspek, besteak beste, bera geratu da, kalean, Bizara sartu du, eta Iñaki Garmendia atera, eta Arrieta sartu du. Momentuz Astillerok buru hartu eta mantendu, hori egin du. Lanean hasi garen eskerostik, eta hori 2 minutu eta 46ko lana, baina jadanik 11 erdi bat pasatxo, 2 segundu Astillero San Juan eta San Pedrori, Pedreñari 8, eta hemen da Pedreña, esan genizuen, ontzi zaharra ere prestatzen ari direla, Kantabria ontziarekin ari dira,
bajuxiagoa dela, goraberak dituztela, eta azkenean Kantabriako txapelketari begira, atzo aurreratu genizuen, eta gero Kalisto Presmanes presidenteak baiestatu zion Saragandarari baietz, horretan ari direla. Eta irudi horretan ederki ikusten zen, trenero bajua dela, eta begira patroiaren, beste treneroetan baino, hankapean geratzen zaio, belaun azpian, hor garbi ikusten da, kaelak eta bajuago dituela. Gaur, lau aldaketa egin ditu, mantilak eta ikeragarrizko mutildantza treneruaren barruan. Eta oso interesgarria geratu zaigu lehenengo txandau, alde batetik Kantabriako bi arraun elkarte, Astillero eta Pedreña, eta bestetik San Juan eta San Pedro betiko lagunak, auzokoak eta lagunak. Protagonista bat ere bai, Inigo Osa, San Pedroko arraunlaria, Baborreko hankekoa, berarekin hitz egin dugu kaian, estropada ataria. Bueno, batzako estropadetan guztiz gure gustuko izan, ez da bukaeran nahiko ondo bukatu genuen, eta nahiko gertuatu ginen Astilleroa, pena lau zentesimongatik ez lortzea. Baina, bueno, gaur gehatzen zaigun bakarra da atea, eta txanda bila jun, saiatu irabazten, eta hortikan aurrera etortzeana, pues, ongi torria izango da, noski. Astillero buruan, segundutxo bat atzera orain San Juan eta San Pedroren arteko burruka oso interesgarria gaurkoari begira, Pedreña jadanik 10 segunduko atzerapenarekin. Ea maniobra. Anda Astillero. Astillero bea. San Juan ere gain gainean, San Juan ere bai, hortxe da. Ea irteeran. 4:55 bientzat. San Pedro gero. Segundu pare bat, eta hemen da atzetik 10 segunduko atzerapenarekin Pedreña. Eta parean irteeran San Juan eta Astillero, Astillero eta San Juan eta San Pedro 2 segundura. 4:55 Astillerok maniobran, San Juanek 4:56, denbora hori San Pedrorentzat baita ere, Pedreñak 5-0 bosteko. Bai, eta uste dut San Juan berak azkarrago atera dela ziabogatik, Eta orain ere segundutxo bat badu, bai, atera bizi eginda, eta argi, orain pare jatorra izango dute, haizea ere aldeko, eta parrurak etortzeko, gaur horrez dirudi olatuketa dagoenik, baina gaur hor jotzeko moduko olatua dago. Malda hondirik gabekoa, baina pixka bat asmatu ezkero, 20-25 pala jotzeko modukoa. Eta fizikoki asko eskatzen duena, kuadrilla behar da. Orduzu haizearen eraginak esien bidez azalduta, 8ko abiadura orain, iparretik jotzen ari da. Eta bi arraun elkarte hauek hemen parean ikusita, Ibon Gaztainazpi, uztailaren amaierara heldu garela kontuan hartuz, nik uste dut badela datu garrantzitsu bat gure ikuslei eta arrauntzalei azaldu beharrekoa. Pedreña azkena da, presidenteak irentxia du eta arraun elkartean badakite zer dagoen, urrengo urtean K-Ligan aritu beharra. Orain, 9. Astillero 33 punturekin, San Pedrok 32. Bi hauen arteko burruka oso zorrotza izan da azken aurreko posturik saiesteko, baina bada datu bat azpimarratu beharreko. Datua hain zuzen eta eragina izango duena. Estatutuek, San Migueligako estatutuek, TKE, AZT elkarteko estatutuek diote, lurralde bakoitzak gutxienez ordezkari bat izan behar duela hor. Eta Pedreña azkena izanik, Astillerok azken aurrekoa izan da ere, ez luke mailarik galduko. Hori da arauak dioena, eta hori oso garrantzitsua da, hori ongi plazaratzea ere komenigarria da, ez argitzeko zalantza horiek azken estropadan abuztuaren bukaeran hori erabaki behar denean, baizik eta aldez aurretik, Ibon. Hori da. Hori oso datu garrantzitsua da. Hori da, lehen balen argitu beharrekoa, eta besteak beste playofferako ikeragarrizko eragina daukana. Zergatik esate baterako, Astillerok liga 11. bukatuko balu, eta San Pedrok 10. San Pedro elitzake 10. playoffera elitzake joango, eta orduan playoffa 4 talde jokatuko. Hori da, baina igoerarako txartel bakarrarekin. Hori da. Pedreñak utziko luken txartelaren bila arituko lirateke kasu hortan, Euskal Herriko eta Kantabriako K-Ligako bi honenak eta Galiziako bi honenak, baina postu bakarraren bila. Zer gaitik?
11. tokian Astillero izanik, babestua duelako bere partaidetza azkena Pedreña delako, eta gutxienez lurralde guztiek ordezkari bat behar dutelako. Bai Galiziak, bai Kantabriak eta baita Euskal Herriak San Miguel Ligan. Eta nik uste dut hori txarra dela besteak beste, KAE bat ligan eta Galiziako ligan, gora igotzeko gurariarekin dabiltzan taldeentzat txarra. Bueno, hau argitu eta gero San Juan buruan da, Astillero 4 segundura, San Pedro ere 4, Pedreña 19, San Juan nagusi orain bigarren luzean, aurrera Sara. Pedreña denbora gehien galduta hemen, eta Kalisto Presmanesekin elkartu gara ordezkarien armaia honetan, él me comentaba buenos días, más de lo mismo. Sí, no acabamos de animar un poquitín a los remeros, que ellos hagan una buena regata pues para confiar un poquitín más en ellos mismos y poder acabar dignamente las regatas, ¿no? Calisto, ¿cómo se vive, cómo se superan estos momentos sabiendo que quizás es muy probable que la temporada que viene estéis en la Liga RC1? Bueno, depende de un poquitín de la mentalidad que tengamos. Nosotros sabíamos que lo íbamos a sufrir no tan mal como realmente nos está saliendo. Pero bueno, es duro, pero bueno, hay que seguir para adelante, animar a los chicos e intentar, pues para el año que viene, pues mantener esta cuadrilla y intentar luego volver a ascender, ¿no? Pues mucha suerte, gracias. Bueno, gracias a ti. Presmanes jaunaren azalpenak eta San Juan oso dotore luze honetan, Ibon. Bai, pentsa 5 segundo eta 6 eta 7 segundo, atera izke San Pedro eta Astillero San Juan 36 paladan eta arraunean bate presari gabe. Ea orain kanporaka, Orain atera behar du San Juan existu bizian. 9:42 lan erditan San Juan darrentza. Astillero vuelta kategorikoa. Astillero San Pedro baino pitin bat bizkorra guirtzen da. Bai, balizari pega eginda egin duziago da Jimenok eta bere kuadrilla. Ez ordea Pedreñak. Zabal xabara. Abek besteak beste, eta ez naiz aurrekalariarekin kontuan hasiko, trainerua giratzen, lan asko ikusten zaie. Ahí va, 5 Astilleros, 6 a San Pedro. Quiero más equipo, Lankideak datu batzuk ematearren, bukatu da lehen txanda Lekeition eta Orio nagusitu da, 20 minutu eta 32 segundoko denbora eginda, eta Galiziako ligan lehen txanda bukatuta, Bilasoanek markatu du denborarik onena, 20 minutu eta 45 segundo. Ederki, bigarren mailako ligei begira baita ere, hemendik aurrerako estropadetan mamia izango delako, eta esan beharrik ez dago, beko postuei begira, datu horiek lagungarri izango direla. Bueno, mentxe da, San Juan, 6 segunduko abantaila Astillerori, San Pedrori 7. Eta hor begira, irudi honetan hor detalle bat garbi ikusten da, traineruaren atzekaldeak hor bizulo ikusten dira, hori garai batean egurrezko ikasetaren trainerue geramate zuten, eta hor errezpan nago, aizperrok, oaxegun batean, bizulo bingo zizkoa trainerari, egin txiskan eta jende askok, ez dakit zerratik hortik, ez dakit nik aizea ateratzen den edo ez, erabaki hori hartu, eta orain askotan ikusten ditugu, San Juan gontziak daramatzen, bizulo bezalako hori. Gana zaindu behar da, aerodinamika garrantzitsua da, eta fisika kontu guztiak ongi aztertu behar dira, Ibon. Hori da, eta askotan ondo kopia etza ere bai, askotan badeu zer gertatzen, nork irabazi du, alakok, eta zer egin ditu, traineroan zer, bizulo egin dizu, guk badezpada ere, iningo xiskau. Jamen San Pedro tapar. San Pedro Astilleroren parera etorrita, hor lehia dago, guazen ba, Libia ontzira. ¡Dal! ¡No es correr! ¡Acábale! ¡Ay! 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 Ahí se ha soltado. ¡Ay! ¡Dal! ¡Dal! ¡Amarruga! ¡Acabo! Helmuga puntuan haizeak jotzen du orain, eta alderatziz katamarana dagoen tokian arraularien parean, haizeak ez du indarrik, Ibon, itxia. Gaur dago arraunerako kiro kategorikoa. Beti esaten dugu haizeak, eman baino kendu gehiago egiten duela, baino gaur bezalako kiroarekin, kanporak ia ez du kalterik egiten eta lagungarri ere bada, Eta argi San Pedro atzetik eta ibili da, eta orain, iruditzen zait, kanporak oso ondo goazela, Haizea pixkat aldatzen,
emakumeen lehian iparretik gehien bat eta orain mendebaldeko ikutuarekin. Jose Manuel Oiarbide daukagu hemen, ordezkarien armaia honetan, lehenago Euskotren Ligan bideofinisharen beharra izan dugu, atzo ere, Astillero eta Zeuen artekoa, 400-engatik erabaki zen, eta oraintxe bertan begira, berriz ere nahiko parean. Bai, estropa guztien pare-parean gabiltza. Ez da, 2 segundo 3 markatzen du, leheno pare-parean ibilia, bueno, a ber, garbiltza eta aurretik sartzegean Astilleron aurretik. Estropada ere honen inguruan zeiritzea daukazu. Bueno, nahi beti gustatu zait, leku hau, Baki rektangularra ez dala eta bakotxa bekaleti sartu behar dala, baina gustatzen zairi estropo eremu hau. Sorte hon Libiarentzat. Eskarrik zueri. Oiarbide jaunaren azalpenak, temple handiko arduradunak San Pedron ikusi egin behar da, atzo Aranburu jauna nola etorri zen lehiaketa batzordekoen tokira, nola aztertu zuen iruditan bideofinixeak emandako irudia, ederki, eskerrik asko eta nolako gizatasunez joan zen gero. Claro. Zer egin behar dua. Teknologiaren kontra eta ez dago ezer esaterik eta onartu eta askotan, barrutik joaten da mina, baina itxura mantendu egin behar da. Hor da San Juan, San Juanek San Pedrori 8 errenta ederra da eta San Pedro Castillerori ere traineru bat. Eta orain, dagoeneko estropa eremuaren kanpoko aldean dabiltza, bat ere babesik gabe, eta, ipar mendebalde dizartzen zaie dagoen, olatu apurra, arraunerako egokia dago. San Juan estropa daiten da baita San Pedro ere, Zailkapenean ontzi hauen artean San Juan da hobekien kokatua dagoena 47 puntu ditu, eta egia zan hori ez da ez oparitzen, horretarako lana egin behar da. Astillerok esan bezala 33, San Pedroko 32, Pedreñak 7 besterik ez. Orain txepalizaren bila, eta hor, begira, Ibai Ziztiaga ikusten dugu, Josebak badakigu, aldaketa zalea dela eta hor, eta horixe da, oso gutxi aldatzen duen mutila, San Juango aurrekalaria. 14 eta 47, San Juan darrentza. San Pedro posta jandio, Astillerori. 8 segundura San Pedro, 15-5, eunenekoak alde batera utzita, Astillerok 15 eta 10, hor dira Jimeno eta bere mutilak, eta laugarren kaletik agertuko da, baliza horiaren bila, Pedreña. Baina bien bitartean hemen dator, San Juan darren ontzia. Anda orain Pedreña. Babor guztia geratuta, ikusi? Babor guztia geratuta. 37 segundoko atzerapen. 15 eta 14 Pedreñaren demora. Azken maniobra horretan. Eta San Pedro eta Astillerren artean, 6 segundu, ia bi traineru, asko da hori. Tarte bikaina dauka, San Pedro. Orain San Pedro Astillero parean ikusiko du, baino badaki, gero helmugako paliza, lehenago iritsiko zaiola. Horrekin jokatu behar du, eta hori informazio hori, patroiak, kasuntan Ugaitzek, hori ondo kudeatu behar du. Ritmoan ere, pizi. San Pedro, baruraka, 37 palaterdian. San Juan aurretik nagusi, San Pedro bigarren, eta San Pedrok zailkapenean Astillero harrapatu egingo du. Gutxienez. Gero ikusiko dugu, bien arteko tarte handia baldin bada, beste arraun elkarte batera izan daiteke, gaurko aizkan zailkapenean hor kokatuta, bien arte. Aspaldiko estropadetan, nahundien igual gaur, 8 segundo, eta giro leunarekin gainera. Psikologikoki oso garrantzitsua, intxausperen mutilentzat San Pedro tarrentzat. Hori da, batez ere gaurko giroarekin, gaur itxasua bai, baina gaur hor indarlana dago, bai kanporaka eta baruraka, eta beraiek San Pedro tarri ikasuntan, hauspo handia emango die gaurko giroarekin, Astilleroren gandi, aurrean ibiltzea. Francisco Javier Garaterekin gaude hemen ordezkarien armaia honetan, Astillero orain pixka bat gehiago galduta. ¿Qué le ha pasado a Astillero en esta tercera ciaboga? Bueno, pues que el esfuerzo se está pagando y creo que están luchando y seguirán peleando porque hay luego otra tanda en la que tenemos que también ventilar algún tiempo con algunos. El campo de regatas de hoy, ¿qué te parece? Es un poco especial, ¿no? Es especial, pero está muy bonito y está muy bien. Entonces, bueno, creo que es un campo digno para lo que es una liga de ACT. Seguimos viendo esa pelea entre San Pedro y Astillero. Ya sé que también hay más participantes en esta liga, pero es muy bonita la pelea que tenéis vosotros. Creo que esta liga es muy bonita entera ella porque da igual, lo mires por donde lo mires, hay una igualdad terrible y cualquier equipo puede ganar y cualquier equipo puede luchar
Buenos días, Luces. Gracias y suerte. Astillero, hortxe lanean, gaur sufritzen, eta atzetik, San Pedroren atzetik. San Juan nagusi, jaun Andreok, 8 segundu errenta ederra San Juan darrek San Pedroren aurretik. San Pedro hemen garaipen kopuru handia du 9, Oriok 4 aldiz irabazi du Petronor bandera, Zumaiak orain K-ligan ari denak 3, eta gero Kaiku eta Zierbena dira 2 garaipenekin, eta lanean ari dira hemen San Juan darrak, eta San Pedro ere orain morala handia hartuta ibon. Bai, eta bigarren estropada erdian, San Pedro, San Juanekeko 3 segundo bakarrik galdu ditu, eta niretzako San Juanentzako zere ikonena, albizterikoena, pixkanaka ari dela segundo bentaja ateratzen. Arraraz jaunarekin gaude hemen, ordezkarien armaia honetan, berak erreferentziak eta ematen, izan ere, gaurko txanda irabazteko bideonean. Bai, hola ikusten adean arabera, 3 metro bestik ez dira falta, eta, abantaia ustete nahikoa izango dela guk txanda irabazteko. Pizkanaka, San Juan, beratik goraka doala ikusi du. Bai, atzo beti esan izuen, indarrak oso parikatu da daude, eta, estropara erdi kaska erratik iten bali madezu, behatzeko garren postura iritsi zaitezke. Zelkapen nagusian hortxe gaude, 5garrenak, eta, horrek ezan nahi du, maila ematen dugula, eta ea hola jarraitzeri badaukagun. Ia horrela den, eskerrik asko. Ormazabal eta bere mutilak aurretik, baina San Pedro oso luze ederra egiten ari da Gaztañazpi jauna. Bai, San Juani segundo bajan dio, bi ere bai, eta San Pedroren lana, batez ere bigarren estropa erdian, txalogarria, baino txanda, San Juan egira modu. Garbi! Bikaina izan da. Bai, estriborrera. San Juan darrek egindako lana, hortxe garaipena 19 eta 40 San Juan darrentzat. San Pedro, bigarren, 6 segundora, 19 eta 47. Orantxe, San Jose, 12garrena heldu da, Astilleroren denbora, 19 eta 45, 15 segunduko tartea San Juanek Astillerori sarturiko. Eta handa, 4. kaletik Pedreña. Urruti dira. Bukatzeko aginduz, Borja Gómez. Acaba. Ahí, mira cómo se suelta. Pasa meta. Orantxe. Pedreñaren amaiera. 49 segundu sartu dizkio San Juanek. 20 minutu eta 30 segundu. Horixe Pedreñak bukaeran markaturiko denbora. 19, 40 eta 89 momentuz hauxe da epaimentik pasadiguten denbora, pantailetan duguna. Eta San Juanek erreferentzi garbia markatu du, eta albistea San Pedro gaur garbi nagusitu dela Astilleraren aurretik. Jaun Andreok, tartetxo bat babesleentzat, eta berehala bigarren txandan, Petronor banderaren bila, lehen kaletik Tiran, bigarrenetik Zierbena etxeko trainerua, 3. Portugalete, 4. Galiziako txapelduna, Cabo da Cruz.
Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, hauxe da Petronor banderak lehen txandan ekarri diguna, San Juan nagusi, demora ofiziala dira hauek, 19:40 eta 86, San Pedrok 6 segundu gehiago, Astillero 14, Pedreña 49 eta San Juanen erreferentzia da, orain gainditu beharrekoa. Bigarren txanda lehen kaletik Tiran, bigarrenetik Zierbena, hirugarrenetik Portugalete, laugarrenetik Cabo da Cruz. Aste honetan Galiziako txapelketan 5 urtez Tiranek emandako erakustaldiak gainditu egin ditu Cabok eta garaipena lortu du. Gaur errebantxaren bila aterako dira Moañakoak eta ea ba, Boirokoek ere atzo eginiko estropada ederra errepikatzen duten. Zierbena oso motibaturik, etxekoak dira, eta Portugalet ere ezan beharrik ez dago nolako gogoarekin arituko den gaur, hainbat eta hainbat komentario Portugaleteren mailari buruz, demoraldiari buruz. Portugaletez elkapenean 8. tokian da, 43 punturekin, gehiago espero genuen, gehiago espero zuten zaleek ere bai herrian, eta ea ba. Erne Jaun Andreok, lau ontziak hortxe dira estatxe hartuta, eta epaileak ontziak alde neurrian kokatzen, zuzen kokatzen ari dira lehorretik, itxasoko epaileak ere Erne. Barkazio guztiak, horreko arraunariak arraunean. Bai. Lehen bezala bigarren kaleak badiru atzerago dagoela metroren bat orantxe behar bada. Hauxe da momenturik egokiena, bandera txuria. Erne, astear da bigarren txanda, bandera gorria goian, bai! Hor ditugu Jaun Andreu. Hogeigarren segundoaren zain gara. Orantxe hogeigarrena, irtera balekoa da, Portugalete eta Cabo, estropadaren buruan, Zierbena ere hortxe da, ontziak segundu batean, eta Portugaleteren irtera behar bada, azpimarragarriena Ibon. Bai, lehenbiziko txanda oso ondo Portugalete, dagoeneko segundo bat aurretik da, eta hemen Tiran ikusten dugu, Gau aldaketa egin ditu gaur, Tani Perezek, eta besteak beste patroia ere aldatu du. Aitor Kantzela sartu du, Tabi Alvarez, lehorrean utzi eta orain lehenbiziko txanda, bigarrengo txanda honetan barkatu, iruditzen zait, haizea zein du beharko du. Gaurko ipar mendebaldeko haizeak, goraka egiteko joera izaten du, eta honek lehenbiziko txandako eta begira garrantzia izan dezake. Lehenengo txandan, bataz bestekoa, 5,6. Hemen Zierbena. Etxeko kuadrilla, demoraldi ederra egiten ari dira, Zunzuregiren agindutara. Ikusmina bazegoen, Zunzuregi arraunlari bikaina, harina eta ona, baina asmatuko ote du entrenatzailean aletan, ba begira. Asmatzen ari da, ez bakarrik batelakin da ternirilakin, traineruarekin ere bai. Eta nik uste dut honek bazekiela, honek diot Zunzunegik orko zigun horrankekoak, ustalian pilatu bertzituela puntuak eta pilatu ditu pilarra, eta ondo da, gaur, bi aldaketa egin ditu, espaldagako mutilak aldatu ditu. Aparik eta Rodríguez sartu, García eta Eladio Sánchez atera. Eta hemen Portugaleten aldaketa gutxi pare bat, eta gaur ordezkoen tostan geratu diren batzuen izenak esango ditugu. Iurgi Irureta Goiena, Mikel Portularrume, Manuel Asartere bai, baina batipat lehenengo biak guztiz kontutan hartzeko modukoak. Bai, arraunlari handia, garaipen handia lortutakoak, indarra handikoak, baina hor orain badakigu zazpi, zen muga dauzkan propioekin eta bar, eta denek ezin dute sartu aipatuko nuke gaur bi aldaketa egin ditula, biak 5. gotoztan Bazerretxea eta Patino sartu ditu, Lasarte eta Iurgi Irureta Goiena aterata. Gaur ere Aizperro Maztostan, bigarren tostan ikusiko dugu, eta aipatu Mikel Portularrumek aztebukaeran ez duela estropadari jokatu. Eta hemen Cabo, Galiziako txapeldunak, eta hemen argi dago entrenatzaileak Gustavo Vázquezek, txapelketaren ostean atzoko estropada onaren ostean, mutil guzti estropada bat emate erabaki duela, eta ez bakarrik arraunlariei, patroi ere aldatu du, eta gaur Oskar Ermo dugu patroi lanetan. Hori da, orain arte ikusi dugu Cabo, larumatetik igandetako estropetan, aldaketa oso gutxi eginez, eta gainera postuz postukoak bakarrik. Gaur Gustavok
6 eta patroi aldatu eta nik uste dut arrazoia garbia dela azte honetan. Galiziako txapeldunak izan dira, atzo estropada bikaina egin, helburuak betetzen ari dira, eta uste dut nahi izan duela mutil guztiei estropada bana eman behintzat. Estropadaren buruan Portu, Tiran 2 segundura, Zierbena eta Kabo Laura, eta Juan Juntzuntzunegi ekarri behar dugu orain pantailetara, Zierbenakoen entenatzaile eta arraunlaria, abaurreko hankekoa da bera, eta hemen dituzue bere hitzak. Ayer fue buena regata, pero bueno, tampoco, si hubiéramos ganado la tanda sería mejor. Cabo la verdad que acabó muy fuerte y no nos pudimos aguantar, y hoy en casa de aquí pues intentaremos otra vez lo de siempre, ir a por la tanda. Y el campo de regatas pues es nuevo para todos, nos lo montaron hoy, o sea que ni lo conocemos ni nada. Pero un poco será parecido a la regata de Bueu, que las referencias visuales que tienes en regata no te puedes fiar mucho, y será como todas, a pelear. Zunzunegiren hitzak, hortxe dira, balizen bila, konparaketan hortxe dituzue datuak, Portugalete txandako nagusia, San Juanen denbora markatzen. Portuk Tirani 2, Kabo eta Zierbena 4 segunduko atzerapenarekin. Eta Portu arraunean 35 palan luze, eta gainera sentsazio emanez, gainean utzi egiten diotela lehenbiziko luze honetan, niri bintzat pertsonalki aritzea ikustatzen Porturen lana. Balizan dira, Ea ba. Segundu pare bat Porturen alde. Hortxe dira Izperroren mutila. Astillero 4:55 markatu du. Tiran 2 segundura Porturen atzetik. 4:55 Portuk. Tiranek 4:18, San Juan eta San Pedroren atzetik. Zierbenak eta Kabok 5 minutu borobila. Eta maniobra ostean Portuk Tirani 2. Portugalete gaur zerbait erakutsi nahian hemen, Petronor banderan. Laster ekarriko dizuegu protagonista bat Mikel, baina Lekeition bukatu da bigarren txanda kae bat ligari dagokionez, Donostiarrak markatu dut denborarik onena, 20 minutu eta 11 segunduko denbora eginda. Ondoren Trintxerpe, Elantxobe eta Santurtzi. Galiziako asorain diktaturik ez dago, geroxeago kontatuko dizuegu. Ederki bazara, Portuk Tirani 2, Zierbena orain Kabo atzean utzita, asko dago jokoan orainik. Gaurko baldintzekin, barrurak arraunean luze jarraitu behar da. Olatuak esan dugun bezala ez du malda hondirik izaten, sentitu egiten da pixka bat, eta luze jarraitu behar da, eta olatu etortzen denean, pixka bat antzematen da sarritu behar dela orduan. Pala terdi 2 palego, eta egurrean. Orduzue Kabo, Ermo gau, patroi lanetan, Kabokoen ontzian, Galiziako txapelduna ditugu, eta aldaketa asko eginda hortxeari da Kabo. Momentu 6 segunduko atzerapenarekin, aurretik Portu, Tiran 2, Zierbena 3. Mario Vidalekin gaude hemen, hain zuzen ere Kaboko ordezkariarekin, presidentearekin. Muy buenos días, Mario. Hola, buenos días. Bueno, magnífica regata ayer, en la general cuartos. Hoy habéis hecho bastantes cambios, ¿no? Pues sí, ha hecho todos los posibles el entrenador. Estamos en un buen puesto en la liga, entonces, oye, por intentar que rememos todos. Pero no hay que calmarse tampoco, ¿no? No, sin duda, esto está muy justito todo y hay que seguir peleando. Como veis, habéis adelantado a vuestros convecinos gallegos. ¿Hay rifirrafe ahí entre vosotros? No, para nada. Una rivalidad muy sana, sin duda. Está claro que tanto Tirán, estoy seguro que quiere quedar por delante de Cabo, y Cabo quiere quedar por delante de Tirán, eso seguro. Muchas gracias. Venga, un saludo. Argi dago helburu ezberdina daudela estropada bakoitzean. Gaur Kabok rotazio gehiago egitea erabaki du. Erabaki ona, ez dago dudari. Hori da, oraindik uztailean gaude, eta demoraldia. Karo, eta estropada asko jokatzen ez dituzen mutili eta azkenean eman egin bertzaie karamelua, baina gaur bezala Kabo 6 aldaketa eta patroia beste 2 kosta dantza, hori traineruak asko nabari du, eta nik uste dut hori ordaintzen ari dela. Konparaketa eginda hor bitxan den artean, begira, Portu, San Juan eta non legoken Kabo.
Hor da Portu eta San Juanen artean da lehia nagusia. Segundu pare bat bizkorrago Portugaleteko horiak eta Erne Tiranekin, Tiran ia Portugaleteren parera etorri da eta Tiran segundu batera eta Tiran zelkapenean 5. tokira jetxi da, Kabo 4. zelkapen nagusian 50 punturekin, Tiranek 58. Ez dakik nola bukatuko den estropada, Portu horra raunen ikusten genuen, eta luze ikusten zen eta presari gabe. Eta nik uste dut Josanek aizperroren helburua 2. toztan jarrita horixe izan dela. Pixka bat, arraunketa asentatu eta bere betiko arraunketara etorri. Kabo segundo asko galdu ditu, 10 orain. Zierbana ordea hortxe da, eta Zierbanak demoraldi honetan badaki estutzen lan erdietatik aurrera. Bai, eta estropadak hauek ere Kaboren antzera oso ondo bukatzen dituztenak. Eta Zierbanan ikusten ari garen beste kontua da, Andoni Buxan, pixkanaka, estribo rankean, egonkortzen ari dela, normalean aurrekalari eta espaldatik ibili den mutila da, eta hortxe ari da. Harinen aldeko apustua nabarmena da, zentzure egiren partez. Argi baliza, gainean dira eta Portugaletek 3 segundu Tirani maniobraren atarian. Hor da Karma. Urko Redondori abisu eman dio. Honek arraun txikia sartu eta antxe da aurretik jarrilera tainerua. Tiran begira, Tiran ora jonda. Kale. Juan egin zaio. Aberi latza Tiranek. Aberi ikaragarria egin du Tiranek. 9:29 Tiranek, San Juanek baino 3 segundu gutxiago. Tiran Laura hor gurutzatu direnean, baina irteeran azkenak dira ia. Kaborekin geratuko dira horatzean. Zierbena posterazia bogan. Eta orain Portugaletek Zierbenari 5 eta Tirani ere 5, 12 Kabo. Zer den baliza, 4 minutu terdian 2. luze osoa hortxe etorri da Tiran, segundo bakarrean Portugaletekin. Balizara etorri, aurrekalariak asmatu ez, arraun txikia sartu ez duelako behar da bezala, eta begira, hor 4-5 segundo baldu dituzte. Ahora, mucha cabecita, tío. Burua eskatzen dut orain. Hemen txemani obra. Erne, lehen balizan. Ez dio heldu. Prest, baina kale egin. Kablearekin ero arazoa izango zuen, nik uste dut. Horra aurrekalariaren lana bakarremate galdu. Zein daba? Adrian Meira hori da. Gaurko honetan, atzo Hermelo veteranoa izan zen. Baina gaur ez dute asmatu. Traineruak berda bezala giratzeko aurreak nola bizatuko hiltzatu egin behar. Urak giratzen denean, orduan atzea giratzen baitu. Bien bitartean, Suso Núñezen hitzak ekarriko dizkizuegu, bera Tirango ordezkaria da. Muy buenos días, Suso. Buenos días. Bueno, antes a Mario le preguntaba por la rivalidad entre Cabo y vosotros, sana, supongo. Sí, es muy sana y sobre todo se hace muy agradable tener un compañero de viaje en esta temporada. A pesar de todo tiene que doler, ¿no?, que te quiten el 4º puesto en la general. Pues la verdad, por un lado sí, pero por otro no. La verdad, estar en el 4º puesto este año es un poco un daño colateral de la sanción de Urdaibai. Dice, a Urdaibai lo han sancionado, pero nosotros hemos salido muy perjudicados de tener que hacer los sábados las tandas en la tanda de honor con rivales que son mucho más fuertes que nosotros. ¿Cómo ves la regata de hoy? Bueno, pues hasta ahora la estaba viendo bastante bien y bueno, nos hemos pasado un poco en la maniobra y ahora pues recortarle para intentar ganar la Portu va a ser difícil y bueno, va a haber que luchar con Zierbena por la segunda plaza de la tanda. Suerte. Gracias. Hausnarketa hotza, askotan bezala, Suso Núñezek egindakoa. Honek, zale idatu bat emango diegu. Gizon hau da Arraunek arteko ordezkaria eta gainera trainerua eraman eta ekarri egiten duena. Halako bidei luzeak eginda, gauza kostasunez aztertzeko modua ere badu gizonak, ezta? Izango ez du. Merito galanta du. Bai, berak laguntzaile batekin, astebukaero egiten du bidai. Ez dago dirurik horrelako direktibo bat ordaintzeko, Ibon. Bartzelonatik Moañako bidai haute dut, 16 edo 17 ordu egin omen zituzten. Furgoneta zarra hartuta. Ekin da ekin. Portu Zierbenari 5, Tiran 7-8, Cabo 14. Hemen Carpintero,
Patroirik onenaren elastikoarekin, 9 puntu ditu Aranberrik 8, Zurinagak 7. Berarentzat hori ogore bada, horrelako patroien aldamenean ibiltzea, ez da? Izango ez da, gainera Karpintero, azpiko kategoriekin, beko ligetan eta bere ibilbide oso egindako mutila da, eta horean dira. Hemen, nik ez dakit nola dugatuko dut, baina berriro esango dut, gaur, arraunean, presari gabe, patxara zituzten dira, eta hori uste dut, ona dela. Begira, hor, kinua patroiak egiten dien, kinua ondo bukatzeko, eta lehen entzun ere egin diogu, Cristian Garmari, hor, arraunean, ari direla. 14:57 San Juanek markaturiko denbora 3. ziabogan, eta konparaketa eginda, Portu, San Juan baino segundutxo bat bizkorrago. Kaborentzat alderantziz, pantailak agertzen duena ez da ona. 7. alitzateke Astilleroren atzetik. Ea bukaeran ze gertatzen den. Orain hor, haizeak, kanpoko barra libratzen dituztenean, baborretik joko ditu ontzia. Ez da hor, girona, arraunerako eta girona. Primerakoa. Bai, ez dago haitzekiarik. Eta begira, bezala gaur espalkarik, ez da ez, gaur treneruak, garbi doa, biluzik bezala dira. Bi trainerutako errentarekin Portugalete. Ara, laguntzaile honako. Bidea erakusteko edo patroiei. Arraia igual izango da horrazpian. Hortak arma, aurretik Portugalete. Orain eraingo dio, bat, pala bat, bi pala. Eta Badoarena eta herria. Garrilera ontzi aurretik. Baleko hasia. Anda San Juanen denbora, segundutxo bat gehiago Portugaletek. 14:18. Bulta ona tiranek orain, Orain bai. Zierbenaren baino dezente hobea. Orain bai. Zierbena 5, tiran 6, Kabo 14. Ea ba, behin-behineko sailkapenean, San Juanek 14:57, Portuk bat gehiago, Zierbenak 15:3, Tiranek 15:5, San Pedroren denbora. Gero Astillerok 15:10, Kabok 15:12. Terreina azkena izan da, 15:34-ekin. Orain Kabok estutuko balu, eta Astillero gainditu. Hori albiste ona San Pedrorentzat, erne. San Pedro, Zierbena eta Tiranen denboratan dabileta, eta gaur, usta, itxuraz behintzat, interesgarria izan daiteke San Pedro tarrentzat. Eta azkeneko luzea izan da San Pedro taren luzerik onena, San Juan de Rey, okerrez panago, 2 segundu handizkiete. Bai jauna. Begira gaur, infografian gaur bakoitza bere kaletik. Tiran ere errekuperatu da, Tiran 5 segundura, Zierbena 7. Kabo orain Astilleraren denbora markatzen. Portu nagusi, Tiran 5, Zierbena 7. Bien bitartean, Herrerias jaunarekin hitz egingo dugu, bera Zierbenako ordezkaria da. Muy buenos días. Hola, buenos días. Regata en casa, con un campo especial. ¿Cómo ha ido la organización? Que bueno, creo que va bien, De momento vamos a ver si terminamos la tanda que nos queda y bueno, creo que todo ha ido perfecto y el tiempo nos ha acompañado y todo. La segunda ciaboga os ha beneficiado el error de Tirán en la maniobra, ahora vosotros en la tercera habéis fallado, por eso vais un poco perdiendo. No estaba atento a la tercera ciaboga, no sé decirte, pero bueno, son cosas de la competición y hay que a veces te favorece y otras te perjudica. Bueno, pues mucha suerte para Zierbena. Vale, karrikasko. Herrerias jauna antolaketa lanetan, begira. Klubeko presidentea eta ezin ziaboga lasa ikusi. Zer den, estropada antolatzea. Beti keskaren bat, zerbait zaindu. Honek badara matzaba urte mordoa, Bai, lehiala, klubean beti lanean. Bizi osoan, hau? Bai. Bizitza osoan. Eta Tiran atzetik aurrera. Portuk Tirani 4 orain. 7 ere izan ditu, Portuk Tiranekin, eta pixkanaka. Eta Kabo ere pixka testutzen, eta Astillero baino segundu pare bat bizkorrago. Ea ba, jaun Andreo. Portugalete txandako nagusia da. San Juanek amaieran 19 eta 40 markatu du, eta segundu bat bizkorrago dator. Konparaketan jarrilera trainerua.
tiran 40 paladan dator, esprina gotzen gaur, azkarrekin diote esprina gotzeari, Portugalete ere sarrituta, 39 palan. Ea ba, presidente jaunak zer dioen aurrera zara. Javier Gonzálezekin gaude hemen, Portuko presidentearekin. Egunon? Egunon, Sara. Bueno, marcha bien esta segunda tanda, ¿eh? Bueno, por fin, parece ser que los maleficios se han marchado y bueno, hoy por fin hemos gustado esa tecla que siempre hablábamos, ¿no? Parece ser, voy a mirar de todas maneras, 5, 7, 14, parece ser que bueno, gracias a Dios nos sonríe la suerte y a ver si acabamos bien. Oye, Javier, con respecto a las declaraciones que me hiciste ayer, ha habido gente que me ha comentado todo lo contrario. Yo no sé si quieres hablar de lo que sucede, de lo que pasa. No, a ver, quiero ser muy claro, o sea, nosotros tenemos un club muy peculiar, ¿no? Muy peculiar. Estamos súper unidos, pero no sé por qué siempre hay alguien que quiere mover los hilos, ¿no? Las lechuguillas, como decía Clemente, ¿no? Entonces, no, solo una aclaración de decir que este club no lo va a romper nadie, que estamos súper unidos, que tenemos los que somos de la Jarrillera, estamos súper unidos y punto y pelota, no hay que hablar más. Yo lo quise aclarar porque como me conocéis y siempre ha sido mi forma de ser, he sido claro toda mi vida y no voy a dejar de ser ahora, ¿eh? Nada más. Dicho queda. Muchas gracias, Javi, suerte para la carrillera. Vosotros, eskerrik asko. Erne hor da, Portugalete. Olatu bikaina hartu du Portugalete. Olatu bikaina hartu du, 30 paladan eta olatu gaina Portugalete. San Juanek 19 eta 40 markatu du. Bai orain Portugalete 19 eta 35. Aixa hobetu dute denbora. Hemen dator orain tiran. Eta Zierbena etxeko trainier 3. Tiran 9 segundora, Zierbena 11. Tirarentzat 19 eta 44, Zierbenarentzat 19 eta 46, eta oraintxe amaitu du Kabok azkenean, eunenekoen tartean, Astilleroren atzetik. San Pedro tarrentzat txarra hori. Hori da, 19 45, 78 izan da Astilleroren denbora, Kabok 19 45, 84. Aztertu beharko da hau, eta bideo finixarekin ongi finkatu. Hemen eunenekoetan gauza asko dira eta jokoan. Portugalete beraz nagusi bigarren txandan, erreferentzia hori da, gero arituko diren 4 handientzat. Lehen kaletik Orezko txandan Kaiku, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Orillo, laugarrenetik Urdaibai. Logikak dio, hauexek izango direla ostegunean, Lekeition favorito nagusiak, baina estropada danak ezberdina dira jaun Andreo. Gaur, Petronor bandera jokoan hemen, berehala Orezko txanda, orain iragarkiak.
Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Odei Egiluzen izena hortxe, zubian, pankarta hor da, ere familia hor dira herritik etorritako lagunak, egun asko joan dira, argibide bat nahi dute, eta ea aurkitzen duten mutila, Belgika alde hortan, 270 egun joan dira, eta hementxe dira gaur gogoratzeko. Haien auzi hau oraindik argitu gabe dagoela, eta azalpenak nahi dituztela, eta ikerketak aurrera jarrai dezala. Horrezko txanda astea hemen lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Urdaibai. Horrezko txanda benetan interesgarria hemen Zierbenan, Petronor bandera jokoan, erreferentzia Portuk markatu du 19 eta 35, denbora polita. Nik uste dut denbora oso polita egiten duela Portuk, Eta ze horrezko txanda, Lau ontzia hundiabek ikuste bakarrik salidan, posa ematen du. Edor nork irabazi behizake. Listo. Avante, dos espaldas siempre, suave, suave. Hortxe lau ontziak. Irakoiz da hori azpitik. Hortxe diraba. Diraba borreko arraunlariak, guztiak, Epaileak erne, bandera txuria, orain gora. Erne beraz Jaun Andreok. Bandera gorria, bai! Hasi da Jaun Andreok. Horezko txanda. Ea beste estropada ziraragarri hoietako bat eskaintzen diguten lau arraun elkarte hauek. ¡Ataca! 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 ¡Golpea espalda! ¡Va! Balekoa estropada. 23-24, konzentraturik eta entzuten ari nintzen patroien horru sorta. Hemen Kaikutarrak, Zurinaga, patroi lanetan, Jose Luis Kortaren kuadrilla hause duzue. Zigorraren eraginez Jose Luisen izena ez da gertzen hor entrenatzaile bezala, baina esan beharik ez dago, norden hor agintzen duena, mutila hauen prestaketa arduratzen dena. Eta atzo estropada pikaina egindakoa, eta atzo eta pasaren azen erakutsi zuen, honena gaina, zabilela gaur, lau aldaketa egin ditu, 5. eta 6. tostako mutilak aldatu ditu. Ruiz, Palazuelos, Pascual, Txisko eta Gomez hartu ditu. Hori jo segundu bateko atzerapenarekin, bi ere bai markatzen dizkigu orain GPS-ak, eta besteak pare-parean, hemen Hondarribia liderra, atzo estropada bukatu eta esan genuen puntu bateko errenta zutela, gero Kaikuri zigorra, eta Orioren mesedetarako joatzen hori, Hondarribiaren kaltetan azkenean, biak orain 85 dira. Horiz jantzirik Amunarriz, eta hemen bere arraunlariak, Hondarribian ere gaur aldaketak. Bai, Jauna, 5 aldaketa egin ditu, Mikel Orbañanosek aldaketa asko, Alda, Jan Erretxar Jauregi zagartatuta Gari Uran atera ditu, eta, Maria Ezkurrena, Irazoki, Lizarralde, González, eta Egiazu, Barrura. 18 mutil egin ari da, hori ere kontutan hartu behar da. Orbañanosen alde esan behar da, aldaketak egiten dituela, eta ez dela antzematen, ontzia ongi dabilela. Mutila normalean tostaz-tostakoak egiten ditu da, tostaz mutil gutxi mugitzen ditu. Hemen hori jo, lau aldaketa, hori da gaur Makazagak erabakitakoa. Hori da lau aldaketa egin ditu, Esteban eta Goñi sartu ditu 3. tostan, eta Oierra Izpurua eta Miguel Angel Milares ere baita Andoni Peña espaldara botatu. Nik uste dut horiok daukan edo atera dezaken kuadrilarik astunenetakoak gaur atera duela Igor Makazaga. Hondarribi, Urdaibai eta Kaiku parean, Orio 2 segundura, hemen Bou Bizkaia trainerurako gaur saltzamendik aukeratutako gizonak. Eta aldaketak, lau aldaketa egin ditu honek ere. Hori da, lau aldaketa egin ditu, eta honek ere gainuntzeko mutilak tostaz ez ditu mugitu. Sartu ditu, Iker Fernández de la Cuadra, arraun gehiagitan egiten ez duen mutila, Luis Ángel Salvador, Nando Rua, Bahor espaldan, eta Peña eta Estelarra, Maztozta Baborrean. Urdaibai eta Hondarribia buruan, eta Iker Zabalaren hitzak ekarriko ditu gorain pantailetara, aurkezpenik behar ez duen arraunlaria Iker Zabala haundia. Hombre, atxoko estropadan ikustot, ja Urdaibaiko nivelik onenetariko emondo gule. Beste saltotxo bat emoteko asmudako gu, baina nik uste besti epe emongo dauila, ez dakit esango badan
suficientie euren maila moteko, bai, nik uste dut ondi Urdaibai bako la margena apurretarina eta ibiltzeko, eta ia gaur ikusten badugun Urdaibaiko potentzialik horrena. Zabala handia, bandera gehien irabazitako arraunlaria San Miguel Liga. Bai, 50 bandera okorrezpanago irabazi ditu. Eta beste Zabala bat, Mikel, oraintxe jakin dugu, Ander Zabala eta Imanol Garmendia, Orioko arraunlariak, Zabala Santurtziarra, Garmendia Oriotarra, oraintxe munduko txapeldun zuertatu direla, Lemazan igabeko laukoan, 23 urte zazpiko kategorian. Zorionak hemendik, aiai ere. Bai noski, hoie dira, gure arraunketaren etorkizuna, gazte hoiek. Eta aulki mugikorrean gainera, pentsa euskaldunak garai batean 80ko hamarkadan eta 70ko hamarkara zer izan ziren. Asko galdu dugu, asko. Olimpiarrerako arraunketa. Josetxo Fernandez Bakeritzak, Euskal Federazioko presidenteak, askotan esaten ditau. Mikel, non da gure olimpiarrerako arraunketa? Joan da, esan behar nuen, baina bueno, gaurkoarekin eta... Bada. Hondarribi buru hartu nahian, segundu batean dira Urdaibai eta Kaiku Orio 3. Eta aurreko denborako hobetu nahian. Erreferentzia hemen 4 eta 55 Portuk, Astillerok ere bai lehen luzean. Hasi dira maniobrarekin. Hondarribi pitin bat aurretik, ea orain. Berme hori hortxe daba. Ororillo. Eta hemen Kaiku. Ikaragarria. Hemen dagoen berdintasuna. Ikaragarria. Amunarri zazpitik. 4 eta 55. Ea orain. Hau hasi besterik ez da egin. 3 luze. Maniobra irteeran Hondarribi, Urdaibai eta Kaiku segundu batean dira. Orillo 3 segundura oraindik. Lankideak bukatu da Mugardozen 4. bandeira Reganosa, 2. txandan Samertolameuk lortu du denborarik onena 20 eta 24, beraz berak irabazi du gaurko estropada, sendo segitzen du lentokian sailkapen nagusian 54 punturekin, 2. Amegrobe 50 punturekin, bi hauen arteko lehiaren, nahiko berezia eta bitxia. Halaxe da bai. Meira nagusi da, Jose Manuel Franciscok orain prestatzen duen arraun elkartea. Eta Kaiku gaur ere lanerako dugula. Kaiku pausua eman du. Atzoko estropadak goraberak izan zituen, baina hotzotzean aztertuta Kaikutarren kirol maila, esan beharrik ez dago aurreko asteburuan ere, estropada bikaina egin zuten, eta bandera ere hor dute bat, eta Kaiku ere poliki-poliki etortzen ari dela. Bai, orain arte favorito sorta aipatzen genituen, 3 treniru aipatzen genituen, eta pasaden astean ja laugarrena ikusi genuen, eta orain ikusten dugun Bizkaitarrau, azkarrena, gaina David. Orain Oriok dauka une komprometitua, 6 segundo atzetik, normalean oso ondo ateratzen den kuadrilla da, markazagarena. Argi gorria, behin-behineko zelkapenean txanda dana kontutan hartuta Orio, 9. litzateke une honetan. Eta niri iruditu zait, 2. txandako ontziek, batez ere Portugaletek, denbora oso ona markatu dela eta estropa bikaina egin du. Begira, Kaiku olatuan. Oraintxe Kaiku golatu. Hondarribi Kaikuri segundutxo bat, Urdaibai 2 da, Orio 6, eta lidertzan hemen Hondarribia 85, Oriok ere 85, bandera dago jokoan, baina puntu baliotsuak ere bai. Bi hauentzat espreski. Bai, ligari begira, horko kakoa izaten da, egun txarra tokatzen denean, postu asko ez galtzea. Eta aurretik gerra ikaragarria, Urdaibai ere hortxe ez hartua. Ea basa gertatzen den, pare-parean Hondarribi eta Urdaibai Kaiku segundu batera, Orio zerbait errekuperatu da orain post 6 segundura. Eta Arostegi jaunarekin gaude hemen, ordezkarien armaia honetan, egunon. Bai, egunon. Beno, atzo Kaikuri jarritako zigorra mesede egin zueten ez da? Bai, dudik gabe, bueno, 3. izan beharren 2. izan azkenean, eta, bueno, puntutxo bada, eta, bueno, Hondarribitarrekin puntuta berdintuta goteko balio izan dugu, bai. Beno, Italian munduko txapelketa jokatzen ari da timoneli gabeko laukoa, eta bertan, badaude nabarmentzeko bi gizon, ez da? Bai, da, usteek izugarrizko balentria egin dutela, bai Imanol Garmendiak eta Ander Zabalak munduko txapelduna egatu dira, gaur barezen,
Italia zen favoritoa eta Italia hirugarren utzi dute eta izugarrizko estropada eginda munduko txapeldun izatea lortu dute eta hori ez da nola nahikoa eta ez da egunero lortzen da gauza bai. Bueno, sorte on gaurko estropadarako bai. Venga, eskerrik asko. Segundo batean dira, Hondarribi, Kaiku eta Urdaibai, Orio zazpira. Behin-behineko zailkapenean Orio, 6. San Juanen denbora markatzen ari da orain. Haze, estropa, bera, orain Urdaibai olatuan. Olatu luzeak dira gainera, Abetan zulua egin daiteke. Begira. Oso estropada bikaina ikusten ari gara. Kaiku ere hortzak erakusten, segundo batean dira 3 traineru. Orain Hondarribiak orain. Hor, traineruaren inklinazioan antzematetan, no kartu den olatu. Rubio, ataca campeón. 20 a boya. Hogei. Ahí tienes. Zurinagaren oiua. Ze estropada ederra ikusten ari garen. Kaiku orain 2 segundora, Hondarribi buruan, Urdaibai batera. Argi baliza, Lan erditan, Portugaletek 9 eta 29 markatu du. Hasi da, Hondarribia, 3. Kaiku tostaren bat atzerago, zartzen. Bat, gehiago ez. Hondarribi hobeto zuzendu du, hala iruditu zait. Pixka bat aurretik, Urdaibai eta Kaiku parean eta orain Orio. 9 eta 33. Hortxe dira, Porturen denbora hobetzen, Hondarribi. Irteran orain GPS-ean markatzen diguna, Urdaibai eta Hondarribi parean eta Kaiku 2 segundura. Orio 9. Orain Oriok burua hotz mantendu behar du. Eta irakoitzek eta informazio gestionatu erotu gabe. Beste danak gainditu ditu Oriok, baina Portu baino segundu bat gehiago. Momentu honetan 5. alizateke. Ze estropada ederra. Behin-behineko zailkapen hause da. Hor Orio 5, Portu 4, eta lehen 3 segundo batean lan erditan. Zer den, 10 minutu terdi joan eta 3 trainero abiadura berdina. Eta posible dau, azken txampar arte, horrela joatea, Euskadiko txapelketa ederra ikusi behar dugu lekeitio, zaminazio egunea. Handia, hemen Urdaibai. Habeke arraunketan begira. Bate presari gai, horra antzematen da, traineru bat ondo, 36 palaterdian. Gorka norre botar esanez, horrek esan nahi du, ondo bukatzeko, korputzatzera bota eta arrauna ekartzeko bezuekin. Urdaibai estropadaren buru hartuta, Hondarribi batera, Kaiku bira, Orio atzean, 10 segunduko atzerapenarekin orain, Portu baino 2 segundu gehiago, San Juanen denboratan iaia. Aurrera zara! Kaiku hortzak erakusten ari da bai, eta hemen gaude ordezkarien armaia honetan Pedro Maria Bandorekin hain justu ere, egunon. Bai, egunon. Segundu gutxian zaudete hor, 3 traineruak. Bai, egita, atzo, Hondarribitek gaur berri hor, baina gaur engeitu berdako ordu egin hor bertan gaude, ez dakit 3 segundo distantzia nahiko luzea, laburra da baina luzea. Hor, azkenengo 1 metro, 200 metro errepikatzen bat dugu azkenengo partean, beste dut hor urdina edo berdia aukare guztia dekela. Aizu, Pedro Mari, atzoko estropadari bueltatuta, bukatu ondoren jakin genuen zigorra, 3 segunduko zigorra jarri zizuetela eta orduan 3. izan zinetela. Nola bizi izan da hori? Bai, gente, amor, gaur beste oso bat izen da, bai, enteratu ginela nola, ez dago espezifikatzen ondo ze gertatu edan azkenengo momentu ze gaitik, bai, kendu genuen rampak heldu baino lehenago, kendu genuen aparatu guztiek, ez da? Baina, erregamento kontemplatu eskero, jarrita ez manipulatzeko, baina estropada horretik, ez da? Nipetzatek kendu genela momentuan ez dauka zer ikusirik erreglamentoan aplikatu eskero. Sorte hon, gaur, Kaikurako, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Urdaibai buruan, Hondarribi 2, Kaiku 3, Orio 12, Orio San Juanen denboratan. Oriorentzat une kritikoa da hau, Gaztañazpi. Bai, 6. postuan legoke, une honetan, urtein asmatu behar dute Oriotarrak. Eta Kaiku, Hondarribiak egin hor, baina Urdaibai, segundu. Motorra. Bai, motorra tartea zabaltzen, dagoeneko
traineru bat, eta maila honetan eta minutu honetan hori ez da uskeria. Lehen gainetik esan ditugu, Urdaibairen aldaketak, gaur Luis Ángel Salvador, Iker Fernández de la Cuadra, normalean zorba gehiagik jokatzen ez dituenak, eta Peñata Zebarra, eta talde asko ibiltzen ari. Beste datu bat Urdaibairi buruz arraunzaleontzat, aste artean egun erabaki horra Urdaibai auziari buruz San Miguel Ligaren barne. Beste gauza bada epaitegi orokorretan gertatzen dena. Aste artean biraztertuko da Urdaibairi ezarritako zigor hori, 85 puntu. Zer gertatuko da? Hori han erabakiko da eta Kamsek ligako epaile nagusiak hartuko du erabakia aste artean. Erne egun garrantzitsua batipat Bermeotarrentzat, Arraun Elkarte guztientzat. Urdaibai gaur nagusi da, momentuz 2 Hondarribiri, Kaikuri 4, Orio 11. Ozer esan dut Amunarrizek, Ziago Gadagakoa. Goazen metro batzuk egitera Ama Guadalupeko ontzian. ¡Sigue, Hondarri! ¡Sigue! ¡Sigue! ¡Sígale! ¡Va! ¡Va! ¡Sinututa sigue! ¡Están pegando la de Dios! ¡Erkisiak! Zer esan du, besteko nari dela jotzea. Hemen bakoitzak... Kudeatu egin behar da egoera, estropada hori. Mutilak behar du zerbait entzun da. Urdaibai indartxu, Hondarribi bigarren, Kaiku eusten 3-4 segundura. Estropada egiten. Hori jo sufritzen 12 segundura. 13 ere bai. Hondarribia ikusten edo atzeko laukotea, hankekoak eta kontrankekoak. San Juanek 14 eta 57, Portugaletek 14 eta 58, eta hori txikitu egingo dute orain. 14 eta 58 Urdaibai. Kaiku ere hau da, Argi. Hondarribi segundu batera, Kaiku bira. Atrás! Handa hori jo. 13 segunduko atzerapena. Hori jo, 6 alitzateke Porturen atzetik 3 ziabogari dagokion, zailkapenean Hondarribi bigarren, 2 handien artean zailkapen nagusiari begira 4 puntu berdeentzat Hondarribiarrentzat. Errenta da hori. Handia izango litzake. Orain beste estropada bat azten da, Orain 4 minutuko estropada bat azten da, ea bakoitzak zer estrategia erabiltzen duen. Hasieran jo, bukaerainoko gorde, noiz sarritu, orain entrenatzaileek, patroiak erabakiak hartu behar dituzte. Psikologikoki gaurko eguna oso garrantzitsua da denentzat eta batipat Urdaibairentzat, goikoekin gutxiagotan neurtu da ligan eta hau erakustaldi bada, ostegunean Lekeition arratsaldeko 6etan izango den Euskadiko txapelketaren atarian. Mikel, Lekeitio aipatu duzunez, esan berra dago Lekeition ere Kaebaldigako estropada bukatu egin dela, Orezko txandan Lekitxarra nagusitu da, 19 minutu eta 50 segunduko denbora eginda, eta sailkapen nagusiari begira, Zumaiak segitzen du lehen tokian 57 punturekin, eta Getariak bigarren tokian 56 punturekin. Hor da ba, Lekitxarraren zuzperraldia begira, delegatuen armailan, nolako aurpegiak, begira Zurinak ezer dioen, badugu tresna, badugu, segi! Urdaibaik Hondarribiri bat, hor dago burruka, Kaiku 3, hori jo 14, hori jo orain 7. tokian Portu eta Tiraren atzetik. Ea olatuak orain, Ez dira olatu azkarrak, baina aberia egiteko modukoak. Ea norka asmatzen duen olatu bakoitzari 2-3 paladak gehiago jotzea. Hori jo 3. kaletik ari da, aurreko txandan Portugaletek 3. kaletik estropada ederra egin du, eta lehenengoan San Pedrok ere lana egin du. Erne orain, Hondarribi eta Urdaibairen artean dago burruka. Eta olatuan Hondarribia, begira, hor Hondarribiak hartu olatua, orain Urdaibai. Ze estropada ederra ari garen ikusten, Jaun Andreok. Gozatzen ari gara demoraldi honetako azken lehia hauekin. Francis González Etxabarrirekin gaude hemen ordezkarien armaia honetan, Hondarribiari da markatzen demorarik onena, estu gaurko estropada baita ere. Baita ere, estropada bikaina gaur ere, ikusten dugu 3 lehenengoan artean, segundo bakarreko diferentzia dagoela, hor burrukatu behar da bukaeraraino, Aizue, atzo estropada bukatuta, sailkapen nagusiko lehen tokian zineten, puntu bateko aldearekin, baina Kaikuri jarritako zigorra ez dizue batere mesedegin. Ez batere mesedegin, eta hor badaukagu zer esaterik, uste dugu hor egin duten interpretazioa ez dela batere egokia. Badakigu arauak hori jartzen duela, ezin dela manipulatu, baina arau hori jarri zen estropada norbaitek abantaila ateratzeko. Zigor hori jarri dute
abantaiarik gabe edo Kaikuk estropada bukatu eta etxera joaterakoan. Bueno, Frantziz, edo nolare, sorte hon gaur Hondarribiaren zat. Bale, eskerrik asko. Hondarribiak buru hartu du azken luze honetan, norabidea pixka bat aldatu, eta etorri egin dira nolabait haien kaletik, baina ikusten dute hor badagoela abantaila txoren bat, margena badutela, eta hor ari dira bi berdeak egurrean. Orain Urdaibai kolatua, Urdaibai, bigarren 2 segundura, Kaiku Laura, Hondarribia estropadaren buruan. Urdaibai olatu gainean argi, Hori jo amaseira. Argi Urdaibai kolatu hartu dut antik, Parean jartzeko aukera badu. Bai, bi jandizkio. Hondarribi eta Urdaibairen artean tartea txikia da. Parean dira. Parean dira. Ez du askatzen olatua, Anda Aranberrirekin olatua aprobetxatzen. Bou Bizkaia trainerua. Estropada zoragarria, Kaiku 6 segundura, Hondarribi ere ematen ari da dena. Hori jo 17 segundura. San Juan 5 litzateke, hori jo 6. Orain Hondarribiak eta Urdaibai zuloan orain. Urdaibai, Hondarribi, Urdaibai, Erne, Jaun Andreok, berriro bideo finixa beharkote da. Hondarribi segundutxo bat. Urdaibai parera etorri da. Jaun Andreok, berriro bideo finixarekin. Urdaibai, kosta bat behintzat bai Bermeotarrentzat, Hondarribi bigarren, orain dator Kaiku, bai Kaiku, ikaragarria Jaun Andreok, hor dator hori bai, Urdaibairentzat bandera, lidertzan sendo Hondarribia, Orio behin-behineko zelkapenean 6. Urdaibai, 2. Hondarribi, 3. Kaiku, 4. Portu, 5. San Juan, 6. Orio. Bandera Bermeotarrentzat, ikaragarrizko lan azken luzean, eta ederra izan da amaiera berriro, eta Jaun Andreok Hondarribik Oriorekiko 4 puntuko errenta, 4 puntuko altxorra Uztaileko estropaden amaieran. Ikusi Bermeotarren posa, zoragarria, bada espadan bideo finixa azter dezatela epaimaian, diferentzia hori garbi ikusteko, baina 57 eunen hartu dituzte lehenik eta behingoz epaimaian, eta estropada harrigarria eskaini digute berriro Urdaibairentzat bandera 19:24, 52, 19:24, 74 Hondarribirentzat, eta azkenean 32 eunen Bermeotarren alde. 19:24, 42 Urdaibaik, eta Hondarribiak 19:24, 74 begira bideo finixaren irudia. Tosta ba. Garbia da. Jaun Andreok, Urdaibaik garaipena hemen Petronor bandera Bermeotarrentzat da, eta 2. tokian Hondarribia, 32 eunen, 3. Kaiku, 4. Portugalete, 5. San Juan, 6. Orio. Eta kolpe hartu dute Oriotarrek sailkapen nagusiari begira. Gero Tiran, Zierbena, San Pedro, Astillero, Kabo eta Pedreña. Sailkapen nagusian Hondarribik orain Oriok baino 4 puntu gehiago izango ditu. Aurrera Saragandara. Agustin Aranburu daukagu hemen Bermeotarren ordezkaria bera posik dago, zoriontzu irrifarrea aurpegian, enhorabuena. Eskerrik asko. Otra vez ha hecho falta la foto finish para definir al vencedor de hoy. Luego hemos visto claramente que le sacabais una tosta, pero por poco. Bueno, pues también vale, ¿no? En primer lugar, este triunfo va para el pueblo de Bermeo, que nos está ayudando la tira a cuenta de la recaudación que estamos haciendo para pagar la multa que tenemos, y hoy a disfrutar, que luego iremos sobre las 3:30 llegaremos por allí y ya nos esperarán. Otros 12 puntos, ya sí que falta muy poco para sumar en positivo. Llegaremos a Bermeo, ¿no? Me queda así, no creo que vamos a llegar. No. Tendríamos que hacer lo mismo que esta semana y que los demás pinchen, pero no pinchan los demás. Mira Portugalete lo que ha hecho hoy. Bueno, pues mucha suerte, Agustín, y a disfrutarlo. Venga, eskerrik asko. Zuek ulertzeko, Jaun Andreok, llegaremos a Bermeo, galdetu dio Saragandarak, 8. amaituko alduzue, hori zen galdera, 8. amaituko alduzue,
abuztuan gero Bermeon etxeko estropada egin alizateko. Begira, nolako posa batzuk, Koldo Diazek nolako amorrua eta nolako tristura Oriotarren ordezkaritzan izan ere gaurko eguna Oriorentzat egun gogorra eta petrala izan da. Urteko emaitzari txarrena eta garrantzitsua orain Liga Gaztebeteko atsedena izango du eta azkeneko bi estropadetan Hondarribiak aurre hartu die eta orain mantendu behar dute buru hotza, baina nabarmendu nahiko nuke, Mikel, estropadaren azkeneko 2 minutuak, zer ikusi dugun. Hondarribia 2 minutu erdi faltan aurretik zen 3 segundu. Urdaibaik olatu bat hartu eta aurretik jarri da. Hondarribiak berriro ere baziru dien aurretik zegoa zela eta hutsa bi pala olatu bati, bi pala, horrexek, zer den, Hondarribiak lidertza sendotu du, 86 puntu Hondarribiak, Oriok 82. Gero Kaiku 2. 79 eta San Juan 4. kokatu da, San Juan zelkapen nagusian, albiste ederra hori, San Juan darrentzat festa giroan, emakumeen bandera irabazita, oso albiste polita da San Juanek zelkapen nagusian 4. toki hartu izana, protagonista gehiago Sara Gandararen eskuti. Begira, Oiarbide jauna pasatu berri da hemendik eta alegra esakara esan dio Frantzisi, egia esan posi zaudete, ez da? Posik ez, oso posik ez, asteburu bikaina hau ere, atzo irabazi eta gaur ere 2. postua eta garaipenatik oso hurbil. Eunenen aldeak gaur berriz ere fotofinisha. Bai, fotofinisha aurten gure kontra dago, baina, berdin zaigu. Estropadez dugu irabazi, baina zelkapen orokorrean ere, abantaila sendotzea lortu dugu. Hori segaldetu behar nizun, Oriok gaur ez du bat ere estropada honik egin, eta horrek zuei begira, zailkapen nagusian ondo datorkizu. Bai, lasaitasun pixka bat ematen dugu, ez? Abantaila txikia da oraindik estropada guztietan borrokatu beharko dugu, baina behintzatu hain aurretik gaude. Zorionak. Eskerrik asko. Hortxe da, Frantzis González Etxabarri eta hemen Hondarribiarrak orantxe doaz lidertzaren elastikoarekin eta hor datatua. Patroien zelkapenean, Ormazabalek 3 puntu, Aranberrik 2, Cristian Garmak 1 eta Gorka Aranberri orain patroien zelkapenean lidertzan kokatu da. Karpinter hori, hemen Zierbenan herrian kendu egin dio elastiko hori eta beti izan du trebetasun hori Aranberrik eta gaur ere erakutsi du. Esan beharrik ez dago goi mailako kuadrilla hauetan oso patroi fina gaudela eta erakustaldi eman dute amaiera honetan bai Amunarrizek, baita ere Aranberrik eta bere eman behar zaio baita ere Zubinagari. Hortxe, zelkapenean 3 dira. Zergaiti daude hemen patroia handi hauek hor zelkapenaren goikaldean? Zerbaiteagatik, ez dago dudari. Bueno, horrelaxe dira gauzak, ez du hori pentsatuko Irakoitz Etxeberriak, esango du gaur, nik puntua bildu ezin zer gertatzen da Irakoitz zelkapena puntu bakarrarekin dago, eta patroia handia da, baina... Gaur buruko min handiagoa izango du, Bai, hori baino handiagoa, dudari gabe. Berak, eta batipat arraunlariek eta makazaga prestatzaileak. Oriotarrentzako niretako txarrena da, urte bikaina egiten ari dira, baina etena etorri denean emaitzaldetik unerik kaskarrena horixe izan da. Eta asteburua beste bat Hondarribiarentzat bikaina izan da. Atzo bandera, gaur 5 aldaketa egin, kuadrilla guztiari estropa eman, ia bandera eta tartea lortu ligaren burua hartu eta berri ere. Ligak Ibon erregulartasuna saritzen du. Eta erregularrena Hondarribia gertatzen ari da 86, hala ere oraindikan uztailean gaude. Asko falta da. Begira bekaldeak, Urdaibaik kenlau, 85ko zigorrakin hasi zen, Pedreñak 8, San Pedroko 26, Astilleroko 26, 8. Zierbenak 50, hilabete batean 8. jango aldizkio 54 puntu, Urdaibaik etxeko estropadan parte hartzeko 8. bezala, ez da erronka txiki hori. Ez dirudi, estropada kokatu egin behar dira eta 1000 gauz bertatzen dira, baina erronka bintzat gogorra dute. Elastiko zuria Lakaixaren elastikoarekin hortxe da Gorka Aranberri, txapela ere bai, dirusaria, garagardoa dena bilduko du, eta Petronor bandera ere bai. Estropada handia egin dute Salsamendiren mutilek, hortxe ikusten dugu Salsamendi Larrabele laguntzailearekin,
mutilak txalotzen, poz ederra izango du entenatzaileak ere. Eta gaur 8 ere bandera eraman zuten eta begira, 8. egunean, 2. bandera dute, eta hemen uztailean aurrera goazen bezala, eta ja Euskadiko txapelketare hortxe dugu, hemen gauzak ez dutzen ari dira. Kaikuk ere estropa egin du gaur. Hortxe da Kaiku ere. Portu hauen mailan ez, baina 11 segundura sartu da. Hemen gauza asko ikusi garritu oraindik aurten gudara. Begira Ruiz bandera astintzen, eta hori poza. Bermeotarrena, estropada ederra egin dute gaur. Horezko txandan esan daiteke lehen hirurek maila handia eman dutela, Urdaibaik, Hondarribik eta Kaikuk. Hori jo 6. tokira joan da, eta aurretik kokatu dira 4. Portugalete eta 5. San Juan, eta hauentzat ere badago saria jardunaldi honen ostean. Gora arraunak esan du Aranberrik, eta Bizkaiako arraunlariek hortze dituzte goigoian, ze momentu ederra Bermeotarrentzat hau. Eta ostegunean Euskadiko txapelketa izango da non eta Lekeitioko estropada eremu bikain horretan, Ibon. Bai, urteko zita ondinetako bat. Eta pentsatzen ari nintzen, bai Urdaibai, Kaiku eta Hondarribiarentzat, entrenatzaileentzat batez ere beste irakurketa dela, 5 aldaketa Hondarribiak, Kaikuk 4, Urdaibaik 4 egin ditu, eta trainerua 2 egunetan ia maila berean aritu da. Hori entrenatzaileentzat ona da, batez ere, kuadrilaren baitan, barneleia areagot egiten dituelago, eta mutildanak hor inorrezat deskuidatuko prestaketan eta gauzetan. Horrek, barneleia areagot egingo du, eta hori bat traineruaren errendimenduaren onerako izango da nabarmen. Bermeotarra zaleak txalotzen, harreman merezi izan dute gainera, Odei Egiluzen aldeko ekitaldiekin, eta gaur etorri dira, Odei Egiluzen familikoak eta lagunak, eta haiei ere orain eskaintza berezia. Momentu ederra, Bermeotarrek irabazi dute gaur bandera hemen Zierbenan, Hondarribik lidertza sendotu du gaurko 2. postuari esker, eta Kaiku 3. kokatu da estropada ederra egin eta gero. Bai, Kaikuren estropada azpimarratu duzu eta hementxe gaude Pedro Mari Abandorekin, estropada ona jokatu duzue. Bai, posi gaude ez da, atzotik ona 4 aldaketak egin eta osten, ni petze dut, ja azkenengo asteburutan, ja estropadak ikusten ziren, agian gaur izango da asteburuntan osoena, ez da, bai zapatetu da omekan, ondo ibilkara, eta, posik nola aldaketak horre egin eta osten, eta funtzionatzen dut bloke, datorren Euskadiko txapelketa datorrenla, eta posik. Horitxe, Euskadiko txapelketa aipatu duzu, nola planteatzen da? Esperantza, gu bezala beste hor potentzia guztia atarako dabe, baina guk uste dugu hor aukera dugula, gaur suertak duen moduan, 2 segundotan hortxe gaude 4 tripulazioak, eta nik uste berdinatzeko izango dela. Kalen arten nagian izango da hor aldaketa gehiago, baina bestela barritasunia zein eskero, hortxe, segundo gutxitan sartuko gara danak. Eskerrik asko eta sorte hor. Bale, Kaikutaren hitzak, Pedro Mari Abandoren balorazioa, eta behin eta berriz gaurko garaipena ospatzen Bermeotarrak hori estropada zoragarria ikusi dugu osotasunean aztertuta, baina hori ohorezko txanda Ibon Gaztañazpi gaur ikusi duguna. Orio, bere mailatik behera, orain gainera luzeak aztertzen ari ginen, eta lehenengo luzean Orio 8, 3. 8, hortxe da gaurko nerkatua behar bada, zer iritzi duzu? Niretzat deigarriena da, Orio lehenbiziko luzean 8 izatea hori da oso deigarria, Orio Igor Makasarrekin iaz, eta aurten normalki, horrezko txandan, beraxe izaten da, azkarren ateratzen dena, eta horrek berak nahikoa esaten du, Orio lehenbiziko luzean 8 bada, aiziak eta aldatu eta baina 8 horrek esan nahi du, zerbait gaur ondo ez dela joan. Zalantzarik gabe, eta gainera bere txandan Orio
hasieratik pixka bat atzeratua geratu da, sufritu egin du, eta hori jotarrentzat okerrena gaur, Hondarribik 4 puntuko altxorrarekin bukatzen duela uztaileko estropada zerrenda. Ekainean hasi Bartzelonan, eta orain 4 puntu Hondarribik, hori aipagarria da. 4 eta beste irakurketa bat, 7 atzetik ere ibili zen, Hondarribia eta Galizitik bueltan, okerrezpanago lehenbiziko 3 estropada jokatu eta gero, eta 11 puntu, berreskuratu dizki horio, okerrezpanago 6 estropadetan. Hori ere, datu izango ratxua. Eta bestetik, goikoak aipatu ditugu, San Juan ere, nik uste dut gaur aipamen berezia merezi duela, horrezko txandan sartu delako, Urdaibaren zigorra eta baina antxe izango dugu, eta nik uste dut hori ere, oso garrantzitsua dela eta esateko modukoa. Eta bestetik, iruditzen zait, Portuk ere, gaur pozik daudenen artean, urteko estropadarik onena egin duela, oraindik ez dago, eta ez dakigu egongo ote den goikoen mailan, baino 11 segundora geratu da. Urbildu eginda. Urbildu eginda eta Kaiku ere bai. Eta Kaiku gainera aldaketak egin da orain abandok esan bezala, Kaiku larunbata ona eta igandeare ona. Asteburu hontan. Hori da. Bueno, goikaldetik gauzak horrela dira, bekaldetik saltza handia, Bermeotarrak oraindik zelkapenean azken tokian, baina hasierako 85eko zigor hori gainditzeko zorian dira. Noraino helduko dira? 8. postua da erronka. Ez da txikia, urruti dira, momentu honetan 8. Zierbena da, 50 punturekin, eta hori tarte handia da. Bueno, orain txapelketak, Euskadiko txapelketa ostegunean zabal-zabalik eragina izango du, kale sosketak, eragina izango du itxasoak, noski, esan beharrik ez dago, beti baina estropaderemu horretan are eta gehiago, eta irtera hon bat, ziaboga txukunak, dena izango da hor beharrezkoa, oso pronostiko zabaleko txapelketa izango dugulako, bai emakumeen mailan eta baita gizonezkoen mailan. Nik norbaita izango, beti kontu berdinarekin dira, baina ez dut gogoratzen momentu honetan Euskadiko txapelketa bat pronostikoain zabalarekin. Horrezko txandan hariko diren 4 taldeek, gaur haritu direnek, edo nork eman ditu argudioak berein alde, jokatu nahi duenak, edo hitz egiteko. 4ak, horiok, Hondarribiak, Kaikuk eta Bermeok. Urteko zita garrantzitsuenetakoa da, Euskadiko txapelketa, eta asteburu honetan erakutsi duten maila erakutsiz gero, nik uste dut, noski itxasoa denez, itxasoaren eta izarren egoerak, kale zozketak bere biziko garrantzia izango duela, eta gaur izango dugu. Normalean, han 4. kalea eta normalean, ez dira gustokoak izaten. Hau izaten nahikoa izango da 4. kaletik irabazteko ostegunean, baino normalean hala gertatzen da. Hemen dituzue gaurko irudirik politenak, emakumeen estropada lehenengoz, gizonezkoa gero, eta emakumeen mailan azkenik San Juanek lortu du garaipena 19, 29, 54, 12 gehiago, Ibaikak eta horrelaxe ospatu dute gaurko garaipena, eta ez elkapenean duten altxorra, 2 estropaden faltan, zarotzen izango dira hoiek, Zarozko ikurriñarekin, San Juanek 22, Ibaikak 20, Zumaiek 11 eta Meirak 7. Eta gizonezkoen mailan txanda handiak ikusi ditugu. Lehenengoa, San Juanek irabazi du, San Pedro, Astillero eta Pedreñaren aurretik, eta San Juan darrek lan ederra egin dute, eta saria hortxe dute zelkapenean, 4. kokatu dira, 55 punturekin, Hondarribi, Orio eta Kaikuren atzetik. Eta 2. txandan, Portugalete suspertu da, eta Portugaletek gaur 19 eta 35eko krono interesgarri batekin, garaipena eta referentzia markatu du 2. txandan. Tirane izan da gero 2. Zierbena 3. da Cabo da Cruz 4. Eta oso txanda bikaina izan da hori. Eta horrezko txanda harrigarria, oso orekatua. Orio bakarrik geratu da atzean, Urdaibai, Hondarribi eta Kaiku maila bikainean. Urdaibai eta Hondarribi azken txanpara arte, hortxe burrukan, eta azken momentu horretan 32 bizkorrago, Bou Bizkaia trainerua, utxaren urrengoa. Kaiku 7 segundura, Orio 16ra, Orio gaurko honetan 6. izan da, eta zelkapen nagusian, Hondarribik 86, Oriok 82, Armailako irudi horrek adirazten digu sufrimendua, azerrea, posa, hemen arraunlarien eskaintza, eta batipat Bermeotarren momentu magikoa. Sara Gandara, nola joan dira gauzak hor armaila horretan irudi batzuk ikusi ditugu, baina zuk
zeure begiekin beste 2000 ere izango zenituen aurrez aurre. Egia esan, Mikel, gaur lasaiago egon dira gaur gauzak ordezkarien armaia honetan, ikusi ditugula tentsio eta nerbio handiko uneak eta poza ere batzuen aurpegietan, bestetan, txamponaren bestaldean ere badago garaipenaz gainera, porrota ere eta horixek gaur Hondarribiari gertatu zaiona, naiz eta oso pozik dauden lortutako emaitzarekin. Estropadan zehar, Mikel, esan aritu gara nola gelditu diren bestelako probak eta Lekeition esate baterako gogoratuko dugu, zergatik ez gaur Lekeitiarrak eskuratu duela garaipena eta sailkapen nagusian Zumaiak segitzen duela sendo lehen tokian, Galiziakoan Meirak Samertolameuko mutilek eskuratu dute garaipena eta sailkapen nagusian ere sendo segitzen dute. Atzo Portu Zaharrean Deustu irabazi zuen bertako proba, Deustu KE2 barkatu ligako sailkapen nagusiko lehen tokian segitzen du eta esan duguna gaur hemen Euskotren Liga eta San Miguel Liga jokatu dira, baina bestelako tokietan ere gaur bestelako probak ere izan dira. Ordezkarien armaian esan bezala tentsio eta nerbio handiko uneak bizi izan ditugu. Eguraldi bikaina gelditu zaigun, auskalo, orain hegaluzearen usainari segituko diogu, Mikel. Ederki hause izan da gaurko lehiak ekarri diguna, gizonezkoen mailan, Bermeotarrentzat posik handiena, baina posik egingo dute bidaia baitere Hondarribi aldera, Orbañanosen araunlariek asteburu bikaina izan dugu, ostegunean Lekeition Euskadiko txapelketa Ibon Gaztañazpi, gustura ostegunaren zain estropada bikaina izango da eta hori gainera itxaso zabal-zabale. Gaur ikusi ditugunak bezalakoak baldin badira, bai emakumeen mailan eta baita gizonezkoen ohorezko txandan konformatzen gara. Arraunzalean ikuste dut gustora izateko moduan dela halako estropadekin. Ederki txapelketak orain, alde batetik Euskadiko txapelketa ostegunean, eta gero asteburuan Castron izango da Espainiako txapelketa, eta final hori ere igandean zuei eskaintzeko asmotan gara. Larunbatean Ligako estropada ere izango duzu gurean, Bosterritan hasita, Santurtziko ikurrina izango da jokoan. Besterik ez, posposikoaz, Zierbenan ikuskizuna izan dugu, eguraldi bikaina, igande ederra duzu aurretik gozatu eta ondo bizi, agur!